horregatik, da, orain irakasleak kontra garditzea ere, irakasleak ondo merezitako porrak dituztenean. Iker baduelako Iraia horrela beti kontra egotearen zenbat. Kontrakotasuna badut, noski. Beti. Ez da, egia da, irakasleekin badudala baitere sentsibilitatea. Mundu guztia Uzet bakarretariko zarela. Bai, eta ez dut ulertzen zergatik ez dugu irakasleekin sentsibilitate hori. Opor gehiago dituzte? Bueno, opor gehiago dituzte, eta urte guztian egiten dutena zer. Ez dugu kontutan hartzen. Nik ez dute esaten hainbeste horregaitik. Niri iruditzen zait, irakasleek lan ikaragarria egiten dutela, funtseskoa den lan bat dela, eta beraiei esker, eta beraiek egiten duten borrokari esker, pasadan urtean egoten zirelako. Beti greban daude, eskerrak greba egiten duten, eta hor bidea zabaltzen dituzten beste kolektibo batzuentzako. Enabila hainbeste horregatik. Nik hori baino simpleago. Etorkizuneko pertsonak ezi behar dituzte. Hori, hasik eran esan dudala, funtseskoa dela, bai. Bai, baina hori bai, langile borroka eta hori ere bai, baina etorkizuneko pertsonak ezi behar dituzte, hortaz, freskoen egon behar dutenetako pertsonak dira, nire ustez. Hortaz, horregatik. Eta bai, egutegia markatzen dute, bai, noski. Horrela delako. Baina egutegia markatzen dute, meloi bat ari gara zabaltzen, baina egutegia markatzen dute, nik adibidez hori nire inguruan 10 pertsona gara Jesus kuadrian. Irakaskuntzara bideratutako ikasketak 4-5 egin dituzte, 3 esango nuke. Pedagogia sartzen badugu horretan, 3. Baina eske beste guztiek ere kapa atera berri dute, eta ni eta beste bat 2 pertsona, 10 pertsonako kuadria baten 2 pertsona bakarrik gara irakasleak ez garen eta funtzionarioak ez garen pertsonak. Nik gehiago kokatzen nuen hortik. Mundu guztia ezin daiteke funtzionarioa izan, mundu guztia ezin daiteke irakaslea izan, eta orain dago iritzi edo ez dakit, sentsazio komun bat, eske irakasleak oso ondo bizi dira. Bueno, gehiago esaten nuen hortik. Eta gero eta bestelako edozein ikasketa dituzten bestelako pertsona batzuk edo ere barkatuko dira, baina irakasle denak ez dira funtzionario, hortik hasiko gara. Bai. Hori oso garrantzitsua da aipatzea. Plaza dunak ez dira, interinoak begirazten badauden, ze baldintzetan dauden, eta hori ere kontutan hartu behar da. Eta langile publiko ezin dola mundu guztiak izan, hori ere ez da baidatu beharko genuken gauzetako bat da mundu honetan, ez? Nola dagoen sektore publikoa eta zergatik ari privatizatzen guztia. Hori ere beste eztabaidagai serioa izango litzateke. Hortaz, eta kuadrilan, nik ere irakasle desente ditut kuadrilan, baina eta egia da 2021 jende desente pasa dela horretara, baina aukera egon delako, aukera egon delako eta zabaldu delako uste hori ez, komodidade eta ondo ordainduaren eta uste delako. Baldintza batzuk badaude, beste gauza batzutan baina egokiagoak izan daitezkenak. Egindan borroka batek, bai. Kontziliaziorako eta horrelako gauzetarako. Azkena irakasle baldin bazara, zure kontziliaziorako egutegia adibidez egokitu egiten zaizu. Bai, baina eskubide horrek zerbaitegatik irabazi dira. Bai, baina esan edo dana da, horregatik jende askok egin duela salto. Batzuk soldata hobeak zituzten tokietatik soldata kaskarragoak izatera pasagira irakaskuntzan egoteagatik. Horrelako gertatu dira. Ze mundu guztiak, ze prismatatik begiratzen duzun, ez? Irakasle soldata oso da, bai, ona da, duina da. Beste gauza bada, beste sektore batzuetan zer irazten den eta beste batzuetan zer irazten den. Goitik daudenak ere badaude, hori ez du gaztu behar, eta buruko mingutxego ematen dutenak. Baina, kaso beste ordutegi batzu dituzte. Esan duguna, azte burtan lan egin behar da, gaueko errelegoak daude, eta hori dena, ez da orduan batzuk uko egin diote horri horretarako beste gauza da, gazteagoa zarenean, batzuk horra aukera bat ikustea, eta, sektore publikoan lan egitearena. Ez da soilik honetan, batzuk egin dute baita ere beste autu bat.
sektore publikoan lan egitearen. Eta motibo berdinengatik, Bai. Bueno. Bueno, motibo berdinengatik ez dakit, ausartu nintzateken... Ez motibo berak, bizitza konpontzea da lortu, lanpostu finko bat eskuratu, eta ondo bizi, helburu horiekin. Gero gauza da, helburu horiek lortzeko zer lan egin behar duzu, norberak ikusten du. Badaude bide batzuk eta beste batzuk. Batzuk hartzen dute bide bat, eta... Bai, izan daiteke dena dela uste dut asko ari garela, gaiak nazten eta gauza batenaz, oporrena aipatu dut, izan da modu erreza, ari tiratzeko, oporretan, batzuetan bintzat hartzen ditugulako hegazkinak. Eta antza denez, hegazkinetan lan egiten duen pertsona batek aholku batzuk helarazi dituelako, Iraia. Bai, hori da, atzo ikusi nuen albistea, aholku sortau, eta esanen begira tertuliara emango dut, behar bada entzule batzuek abon hauetan hegazkinak hartu behar dituztelako, behar bada zuek ere hegazkinen bat hartuko duzu, eta esan nuen, badazpada, begira, aholku hauek emango dizkiet, ea zer pentsatzen duten. Gauza izan da, hegazkinetan lan egiten duen laguntzaile batek, azafato batek, ohartarazpen batzuk pasa dituela sare sozialetatik, eta ikusi nuen hau esan nuen, bale, suposatu nezakeen, baina zen azka. Zuek hegazkinetan bidaiatzen duzuenean, kaferik edo urik eskatzen duzue? Noiz bai. Bai, gero du nau zuretzat. Berak esan du, ez okurritzeko, ez kaferik, ez terik hartzea. Ez dela... ikusten denez, hegazkinek daukate ur depositu propio bat, hegazkin bakoitzean. Eta ura bertan, denbora luzez egoten da. Gainera, berak aitortu du urteak daramatzala hegazkinetan lan egiten, eta ez duela inoiz ikusi depositu horiek nola ustu edo garbitzen diren. Eta horregatik alba da, berak botillako edariak aukeratzen dituela, eta inoiz ez duela ur horretatik edan, ez delako atrebitzen. Gauza da, Estatu Batuetan adibidez, araudia daukatela hegazkinek, aire lineek gehienetan, ur sistemaren mantentze, desinfekzio eta azterketak egiteko, ez? Eta ura noiz behinka, X denboraz behin garbitzeko, desinfektatzeko eta hori dena. Eta nahiko kontrol zorrotzak dituztela, baina hori hemen, Europan uste dut ez dela gertatzen. Orduan, berak aitortu du, hobe dela, kaferik eta terik ez edatea, edo, behintzat, bertako ura eskatzen duen zerbait ez edatea. Hori dela bildurtzeko kontu bat, beretako zerbait, baina eta Estatu Batuetan akaso izango dela, baina nik ez dut uste hemen, ez dut inoiz ezer pasa. Ez, nik uste gehiago izango dela tripen kontua. Ez zait inoiz pasa. Baina hori da igual, nik adibidez tripa esango dugu, ezakit, aula daukatela, horrelako gauzetan nire tripak asko notatzen dute. Orduan, uste dut baita dela pertsonaren araberakoa, baina, gomendio hori... berez hartzen duzu? Ez, baina ezin dudalako. Orduan hartzen badu kafea eta urtxarra, zurlako konboa. Nik ez dut uste, beretan diote, ez dut uste, hori gehiago irutz eta alarma kontu bat, eta kasu puntual bat. Bai, noski hau kasu puntualetatik ateratako zerbait da, baina... Ez zaila irutzen. Eta gainera Estatu Batuetatik datorrela esan duzu, ez? Ez, hemendik. Berak aipatu du... Estatu Batuetako aerolineatan. Ez, berak aipatu du... Horta ez dut ondo ulertu. Bale, berak aipatu du... Bera espainola da. Bai. Eta esan du, berak hemengo hegazkinetan lan eginda, ez duela gomendatzen. Adibidez, Estatu Batuetako aerolineek badaukatela laudia, deposituak garbitzeko, desinfektatzeko eta abar, ez. Orduan, berak esaten du, Estatu Batuetan hori askoz zorrotzago kontrolatua dagoela. Europan edo bera ibili dena aerolinetan ez dutela izena esan, hori ez dela egiten. Claro, low costetan horrelako zerbait gertatuko balitzen itzateke harrituko. Bai, low costetako bideiak normalan ez dira soluzioak izaten. Ez, baina, jendeak normalean bai dauka ohitura hori kafetxo bat hartu hegazkinean iristen zaren ezakitu. Bai, edo ura eskatzearena... Baina ura normalean botilan hori da. Bai? Bai. Basotxo batean ekarri izan didaten niri inoiz, eh? Bai? Turko ura eman dizuta? Bai.
zorionekoa zu. Ba, ez dakit zer esan, Bai. Nik esan tripak indartsua ditu. Ez du ordaindu behar izan. Bai, baina... Hori, hegazkin batean zerbait eman dizute eta ordaindu gabe, kontuz. Privilegiotik. Hori, bada. Ez esango nuke izan zela, estul atake bat edo izan nuelako, eta amak edo aitak edo eskatu zion urbaso txuguna. Ez dakit nola izan zen. Hor, aipatzen ibilizarete uraren kontua, askotan ez, igual atzerrira joaten garenean, eta batez ere agian Asiako edo zenbait herrialdetan gomendatzen dute ez edan izotza duen ezer, frutak eta barazkiak. Asien bakarrik ez da, Europatik kanpo nik uste dut alde guztietan ematen den gomendio bat dela. Bai, bueno. Tokatu zedalako Latinoamerikako herrialde askotako hori, Asian, Afrikan, Europatik kanpo, Ozeanian ez dakit. Baina Europatik kanpo desiente esaten den gauza, urak ez daudelako tratatuta askotan. Batez ere izotzarekin esaten da, baina, karo, zergatik, sukaldean erabiltzen den urak, gero egosi egiten da, hortaz egosten den urak, jaztu bakteriorik teorian. Eta hori lagun batzuk esan zuten. Eta gero, hor konturatu zirela, claro, ez, tipikoa. Geli gabe eskatu, zu batezarenan, naiz dago munduko telekonen izan, geli gabe eskatu. Ja, eta gero konturatzen dira, edari freskagarriak direla makinako hauek, eta, karo, berdin ura dutela. Hortaz ja hurrengo izan zen. Kubatarik ez eskatu, alkohol puru eskatu. Bai, hori. Hori zela soluzioa. Hori homentzen soluzioa. Bai. Baina hori esaterako eta esateran indoana, ez? Askotan aipatzen da, atzerriko edo Europar batasuneko kanpoko, ez da nola esan duzu, nik Europatik kanpoko herrialde batzuetan, baina Espainiar estatuan eta Iberiar penintsulan oro harrere badaude, haibez, Valentzian inork ez du, iturriko gurik edaten, denek botilakoa edaten dute. Urgogorrak eta urbigunak. Hor sartzen da, kare kopuruaren araberakoa. Bai, Mediterranear isurialdean normalean ez da ur oso ona izaten. Ez da gomendagarria dute. Bai, hori Euskal Herrian ere jotzezaren tokiaren arabera ura aldatzen da, eta hori normala da. Eta gero esaterako, eta alturaren arabera. Karo, altuera geroz eta alto egon, ura geroz eta garbiagoa da berez. Hori, bueno, bai. Eta, bueno, gero aparte Mediterraneoan, Mediterraneoan egoten bazara, ura iturrikoa bero egoten dela. Bai. Hori, bai, urbero goten da. Bilatzen baldin baduzu, ireiak aurrei durarpea jarri dut. Bilatzen baldin baduzu ur freskoa Mediterraneko punturen batean, ur hori segurenik ona izango da, segurenik manantial bateko ura izango da, eta putzu hori azpetik dator, eta normalean ondo egon. Bai. Bueno, goizeko 8:00 minutu bi falta dira, Iker ez dakit denborarik ematen dizun? Ez du denborarik ematen, baina orentxe bertan gainera Joarrak aurrei durarpea jarri du. Esan izango zen jarri, zazu ostirala iritsi. Ez dukan, baina bueno, Durango dator, eta ez dakit pa. Lehen fondotik jarreta duki duzu kantu bat ETS-eren da. Nahi baldin baduzu berraskuratu bihar musikarian izango diren, ez? Bueno, kantu berria. Ez dakit aterata egongo den. Sisteman ez dugu gukiko, baina bueno, hortxe. Ideia ona da, minutu bat besterik ez bedera 8:00, ez dakien ez darra. Zoi ordu eta horrelatu nahi zen, karo, ostirala, ordu betek endu, karo. Bueno, hemen utziko dugu Iker Gurrutxaga eta Iraia Kamra, egun hona izan. Berdin, bihar arte. Lapurtzen hasi zaitar nasa, harri bat bihotzean aspaldi dara, nire barne mundu ez da dirudiena. Benetan sentitzen dudan gauza bakarra, zurekin bizi nahi dudala itzulera. Gelditu nahi dut orain errepide honetan, denazkarri joa zertan, ari gara zertan. Gelditu nahi dut bizitzen zure begietan, zosnatzerakoan bertan egon nahi dut bertan. Zertan ari gara zertan. Itzuli nahi dut berriro nire etxera, azkenengo urteetan urrundu dudana. Baina ez dut aurkitzen benetako bidea, tanekea lapurtzen hasi zaitar nasa. Ondo dakit ezakidala nola jasan, nire errotasuna, nire kontraesanak. Gorden do barruan bengo zondo eginak, tabarkatu orain arteko gaizki esanak. Ta orain zer, den aldatzen ari da orain zer, zara eta hogei egida orain zer, itzuli nahi dut etxera zure begien ertzera.
informazioaren aria, naiz irratian, Pegi Lekuona. Egunon, goizeko 8 dira, ongi etorri naiz irratira. Indarkeria matxistaren biktimek ahotsa altxatu dute, legedia ez dela betetzen eta ondorioak larriak izaten ari direla salatuz. Zaintza, salaketa eta justiziaren rolari buruzko konpromisoak eskatu dituzte. Iraia Kanbra, egunon? Egunon, Pegi eta egunon entzuleak, indarkeria matxistaren biktimen elkartek sareako hartarazi du asko direla oraindik poliziek ala epaitegiek sinisten ez dituzten indarkeria matxista salaketak eta horren ondorio latzak ekar ditzakela emakumeontzako eta beraien seme-alabentzako. Exigimos que las instituciones asuman su responsabilidad en representarnos a todas las víctimas y se aseguren de que se pongan en práctica y se mejoren la diversidad de normativas y herramientas que harían... Biktima gehiago babesgabe geratu ez daitezen ardura euren gain hartzeko eskatu die erakundeei. Kale eta instituzioek aldarrikapenak plazaratu dituzte Euskararen nazioarteko egunean. Hego Euskal Herriko administrazioak hizkuntzaren balioa eta etorkizuna azpimarratu dute. Zer da hizkuntza bat? Eta zein da hizkuntza baten funtsesko egitekoa? Lehen erantzuna erraza da, baina oso kontutan hartzekoa. Hizkuntza baten helburua da pertsonen arteko komunikazioa ahalbidetzea. Izan ere, datu horien arabera, Nafarroako 4 gaztetatik batek badaki euskaraz, baina etorkizun horretan badu erronkarik eta mehatxurik ere. Bakarean berriz, esaterako Bilbon euskaraz bizi nahi dugu erdalduntzen makina gelditu lelopean guka Bilboko Euskaltzaleon plazaskeak manifestazio egin du. Adirazi dutenez, milaka euskaldun bizi diren arren Bilbo ez da hiri atsegin bat euskaldunentzat. Ezin da euskaraz bizi, ezin dituzte bizi proiektuetako gauza garrantzitsuenak, ez eta eguneroko garrantzitsu gutxieneko kontuak euskaraz egin. Kontzientzia diogunean esan nahi dugu behar dugula gero eta pertsona gehiago euskararen aldeko autu bat egin dezaten, baina autu hori gaur egun estres sortzailea dela, estres linguistikoa pairatzen duela euskaraz bizi nahi duen orok, eta beraz bigarren elementu bat ere jarri nahi genuen mahai gainean dela gaur egun ez dagoela aukerarik euskaraz bizitzeko eta badagoela martxan makina erraldoi bat, erralduntzen makina erraldoi bat. Eta Nafarroaren eta Euskararen egunean EH Bilduk Euskal Subiranistak eta bestelako demokrata aurrerakoiak batasunera deitu ditu estatus berri batera ikitzeko. Laura Aznal parlamentariak azpimarratu denez, foruak fosilizatu nahi dituztenen aurrean autogobernu integraleko grina dirazten duen foraltasuna eguneratzeko eta bultzatzeko garaia da. Frente a quienes quieren fosilizar los fueros, es hora de actualizar y relanzar una foralidad que expresa el afán de autogobierno integral. El fuero indica bien lo que fuimos, indica bien lo que queremos ser. Lan ikuskaritzak irregulartasunak atzeman ditu Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 2558 kontratutan, izan aldi bateragoak edota aldizkakoetan. Se han realizado 1.281 comunicaciones a empresas que afectan a 2.558 contratos de trabajo. Estos, como también les ha comentado, son tanto contratos temporales como fijos. Eta Sestaoko ArcelorMittalen bi greba egunetan lehenbizikoa burutu dute azken aldiko lan istripuak salatzeko. Urritik 4 istripu izan dira enpresa honetan, ELA eta LAB sindikatuen aburuz segurtasunaren eta osasunaren kudeak eta eskasia tarteko. Kirol kontuetan aldiz, Real Madrilek garaipena berreskuratu du Samamesen, Atletik eraginkortasunik gabe utzita 3-3. Realak aurrera egin du kopan gutxienekoarekin baina lanak egina. Donostiarrek 3-2 irabazi diote Reusi, sufrimenduri gabe baina distirarik ere gabe. Eta Ibarrek arnaz pixka bat hartu du gau honetan errege kopan Pontevedrari 3-3 irabazita. Garaipen sendoak Armaginak 3. txandara eramaten ditu eta ate joka duten lehen mailako talde bat ipuruan jokatzeko aukera. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepide dagokienez bada Iraia nabarmentzeko konturik? Oraingoz errepideak lasai daude. Eguraldiari dagokionez, xehetasun guztiak Iker Ibarluzeak. Giro euritsua nagusituko da ostegun honetan bereziki egunaren bigarren zatian. Goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira lurralde osoan eta bereziki Kantauriar isurialdean eta gehienbat kostaldean eta ekialdean euri giroa nagusituko da. Bertan zaparradak sarri xamar botako ditu eta puntualki ardulak izango dira. Kantauri isurialdearen barnealdean eta bereziki Araba eta Nafarroa erdi eta egoan bertan nahiko ateri egongo da eta giro lasai izango da.
baina arratsaldean egoera are gehiago egonkortuko da, zaparadak lurralde osora zabalduko dira, eta Kantauriar isurialdean gogotik botako du tarteka ekaitza jotzea baztertu gabe. Hego-mendebaldeko haizea nagusituko da egunaren lehen eta azken orduetan, egunaren erdiko orduetan mendebaldekoa, gainera haizeak tarteka zakar joko du, temperatura minimoek gora egingo dute orokorren, 1 eta 10 gradu bitartean arendituko dira, maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 8 eta 11 gradu bitartean arendituko dira, eta hego isurian 6 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak edo, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan, eta temperaturen beherakada honekin eta prezipitazioarekin elur mailak bera egingo du, eta orokorren 1200-1300 metroren bueltan kokatuko da. Jo Arraizburua teknikan, abenduak 4 da, osteguna. Informazioaren aria. Goiz honetan ustuko dute Martuteneko Institutu Zarra, bertan bizi diren 111 pertsonak, goizago 9:30 aldera kanporatuko dituzte. Harrera sareak, kaleko afari solidarioak taldeak, etxebizitza sindikatuak eta beste zenbait eragilek, erakundeak kritikatu dituzte sektore atzerakoien presioi men egin eta ez dutelako pertsona hauei laguntzeko ezer egin. Hain zuzen, Garaiko Institutua zenan, bertan dago, Lander Martinez lankide, egunon, zein da bertako egoera? Egunon Pegi, egunon entzuleok, oraingoz ikusten ari gara pixkanaka jendea ateratzen ari dela, ekintzaileek esan digutenez jendeari ateratzen joateko eskatu diete ertzaintzaren dispositiboa hasi aurretik. Gogoan izan behar dugu, hasiera batean otsailerako iragarria zegoela kaleratzea, baina ustekabean aurreratu dutela. Erabaki honen ondorioz, institutuan bizi diren pertsonen egoera kaskartu egingo dela salatu dute ekintzaileek negua heltzear dagoelako. Martuteneko eskolan bizitzaren zergatia atzerritartasun legearen oztopoetan kokatu dute. Eragileek azaldu dute lege honek 2 urte egoera irregularrean bizitzera behartzen ditu. Oinarrizko bizi baldintzak bermatu gabe, etxebizitzarako aukerari gabe, lan baimenik gabe eta diru sarrerari gabe. Garazi Montutxi, Harrera Sarrera, hiritarreko kidea da. La responsabilidad de las instituciones está clara. El Ayuntamiento, la Diputación y el Gobierno vasco hace mucho tiempo que saben que estas personas se van a quedar en la calle y no han hecho nada para prever esta situación. Estas personas viven en la escuela de Martutene porque se han encontrado con los obstáculos que supone la ley de extranjería. Les obliga a vivir de forma irregular durante mínimo 2 años, sin acceso a la vivienda, sin permiso de trabajo y por lo tanto sin fuentes de ingreso. Elkarteek salatu zutenez, Donostiak eskaintzen dien gauza bakarraian behin bost gau aterpe batean pasatzea da, hori dela eta kalean bizitzera behar daudela azaldu dute. La Sirena udal aterpea utxik dagoen bitartean. Gauza korrela, Donostiako udalak, Gipuzkoako aldundiak eta Lakuako gobernuak ez dutela pertsona hauen egoera konpontzeko ezer egin salatu zuten agerraldian taldeek. Udalak kontrako iritzia plazaratu du, Jon Insausti alkatea. No pido ni buenismo ni populismo. A esta cuestión hay que mirarle de frente, hay que mantener una posición centrada y buscar soluciones concretas. Entonces, ¿qué se está haciendo con Martutene? Pues un trabajo individualizado con todas las personas que habitan los agustinos. Y lo voy a decir claro, este ayuntamiento ha estado y estará al lado de todas las personas que quieren tener una inserción en la vida diaria y cotidiana. Y no tengo además ninguna duda de que esa inserción tiene que ser social y laboral. Y nuestra premisa es que este ayuntamiento acoge, acompaña y hace un seguimiento. Dia ongo era goiz honetan Martutenen gertatzen denaz. Eskerrik asko Lander. Gero arte. Eta indarkeria matxistaren biktimek ahotsa altxatu dute asteazken honetan Gasteizko legebiltzarrean ohartaraziz legedia ez dela betetzen eta ondoriak larriak izaten ari direla. Premiazkoa da diotenez, erakundeak egoeraren larritasunaz jabetzea. Goibelategi. Debagoienako Gerreras eta Bizitu elkartek osatutako indarkeria matxisten biktima eta biziraun duten emakumeen elkarten sareak asteazken honetan ohartarazi duenez, indarkeria matxistari buruzko araudi ona dugun arren ezabetetzen ari eta horren ondorioak larriegiak dira ez salatuak izateko. Gasteizko Parlamentuko berdintasunerako eta garapenerako lankidetzarako batzordearen ostean, prentsaurrekoa eman dute Nuria Jimenez Trinidadek eta Yolanda Ruiz Bikandik azken hamarkadetan erakunde publikoekin handitu joan den koordinazioa txalotzeko, baina oraindik ere indarkeria matxistarekiko negazionismo handia dagoela ohartarazteko ere. Las voces de quienes acuden a los sistemas de atención psicológicos, policiales, judiciales,
de quienes ven cómo sus demandas y las de sus hijos e hijas muchas veces no son escuchadas ni atendidas. Jimenez Trinidadek ohartarazi du asko direla oraindik poliziek ala epaitegiek sinisten ez dituzten indarkeria matxista salaketak eta horrek ondorio latzak ekar ditzakela emakumeontzako eta beraien seme-alabentzako. Exigimos que las instituciones asuman su responsabilidad en representarnos a todas las víctimas y se aseguren de que se pongan en práctica y se mejoren la diversidad de normativas y herramientas que a día de hoy sabemos ya existen. Biktima gehiago babesgabe geratu ez daitezen ardura euren gain hartzeko eskatu die erakunde publikoei eta berma ditzatela dagoeneko existitzen diren baliabide eta babes mekanismo guztiak beraien esku jar daitezela. Es responsabilidad del Gobierno vasco y de las demás administraciones locales, forales y estatales. Pedimos que hagan su trabajo. Es una problemática que afecta a las mujeres y a sus criaturas. No depende de su economía, cultura, raza, formación o capacidades. Hildo beretik aurreiritziei aurre egiteko eskatu die erakundei Ruiz de Bikandik indarkeria matxistak ez duelako klase eta jatorriarekin zerikusirik egiturazkoa den gizon eta emakumeen arteko desberdintasunarekin baizik. 4 proposamen aurkeztu dituzte zentzu horretan, konpromiso zehatzak lortze aldera. Lehenengoak txosten zehatz bat egitea eskatzen du biktimei arreta ematen dieten pertsona guzti emandako prestakuntza zehazuz, polizietatik epaietzara. Gainera, arartekoari eskatu diote azter dezala gurasoen alienazioaren sindrome faltsuaren aplikazioa, baita erasotzaileei bermatzen zaizkien zaintza eta bisitak ere. Azkenik, Eusko Legebiltzarreko Justizia Batzordeari eskatu diote iker dezala zer gertatzen ari den administrazioaren baitan gurutzatutako salaketekin. Fenomeno hau aztertu eta publikoki ikusarazteko eskatzen dute emakumeen aurkako indarkeria gauzatzeko modu gisa. Eta EAJ, EH Bildu eta PSek edabide sare sozial eta bide jokoentzako matxismari aurre egiteko gida sortze eskatu diote Lakuako gobernuari. EH Bilduk proposaturiko testua Legebiltzarreko berdintasun batzordean onartu da. Beste erdibideko zuzenketa baten bitartez alderdi soberanistak indarkeria matxistaren tratamendu informatiboa moldatzea adostu du. Bertan adituen zerrenda eta edabidetan agertu beharko lukeen errekortsuen zerrenda gehitzea adostu dute. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 12 Gazara begira jarriko gara, izan ere Israelgo armadak 6 desplazatu hil ditu bombardaketa batean. Ordu batzuk lehenago Palestinar erresistentziak 4 zauritu eragin ditu Gazako hegoaldean, 10 miliziano gotortuak dauden inguruan. Hamasek hauen irtera antolatzea eskatu du, baina Israelen errendizia besterik ez du ikusten. Gaza hegoaldeko tuneletan 10 miliziano palestinar gotortuak daude. Israelen kontrolpeko eremua da hau eta estatu sionistak ez die bertatik irteten uzten. Errenditzen ez badira Netanyahuren gobernuak 2 aukera eman ditu, atxiloketa ala exekuzioa. Hamasek berretsi du miliziano hauek ez direla errendituko eta bitartekari eskatu die beraientzako soluzio bat adosteko. Lerro horia delakotik ihes egiteko aukera izan dezaten. Martxoan galdu zuen Hamasek miliziano hauekin kontaktua, orduz geroztik irten ezinik daude eta Israelgo soldaduekin enfrentamenduak izan dituzte. Horiek ala Israelek salatu du sueten hautsi dutela eta erantzun egingo dutela. Eta Libano Israelekin hitz egiten hasi da, herrialdearen hegoaldeko suetenaren kontrolerako bileran, zuzeneko lehen elkarrizketa izan dute 40 urteren ostean. 2 ordezkaritzek Nazio Batuen erakundeak Nakuran duen egoitzan bildu dira, Morgan Ortao Ameriketako Estatu Batuetako mandatariaren kontrolpean. Libanok berretsi du elkarrizketa hauek ez direla bakeneko ziaketak izango Israelek zehaztu moduan. Estatu sionistak dio aurrera pauso historikoa izan dela bi herrialdeen arteko harremana eta elkarlan ekonomikoaren oinarria ezartzeko, eta Euskal Herritik berriz, Researchers for Peace kolektiboak 200 sinadura baino gehiago entregatu dizkie asteazken honetan Bio Gipuzkoa, Bio Araba, Bio Bizkaia eta Bio Sistemak elkartetako zuzendaritzei zentro hauetako langilenak. Enpresa hauei besteak beste, Israelgo erakunde publiko edo pribatuekiko lankidetza etetea eskatzen zaie Gazako zerrendako genozidioaren aurkako presio neurri gisa.
Donostian egindako agerraldi batean gogorarazi dutenez dagoeneko 76.000 pertsona baina gehiago zibilak erailak dira Palestinan. Eta hala eta guztiz ere Europak esnatu gabe jarraitzen du amaierarik ez duela dirudien berrarmatzeko bidean murgilduta. Horren aurrean Researchers for Peace osatzen duten Euskal Ikerketa Sanitarioko Institutetako langileek ez dute ankerkeria horren konplize izan nahi. Lan boikota eta boikota akademikoa, desinbertsioa eta Israelen eta erakunde laguntzaileen aurkako zigorrak sustatatuko dituen sare bat ehuntzeko elkartu dira. Gainera, sektore horretan lan egiten duten gainerako pertsonei dei egin diete, kontzientzia eragozpena erabili dezaten erakunde israeldarrekin edo apartheid egoera favoratzen duten erakundeekin lankidetzan ezarritzeko tresna gisa bai eta armamentu industria militarrarekin kolaboratzen duten erakunderekin ere. Pertsonen ezagutza eta ongizatea sustatzea ez dela bateragarria diote, bombekin, kolonizazioarekin eta gerrekin. Euskararen nazioarteko egunean, Lakua zein Nafarroako gobernuek euskararen balio eta etorkizuna nabarmendu nahi izan dute, hizkuntza bizia erabilgarria eta nortasun ikurra dela aldarrikatuz. Bakoitza bere adierazpen propioarekin bi erakundek bat egin dute euskararen sustapenean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan exekutiboak, 3 foru aldundiak, Eudel eta UEMA bat etorri dira euskararen nazioarteko eguneko manifestuarekin. Euskara nigan, zugan, gugan lelopean, Ajurianea Jauregiaren alboan kokatutako elkargune espazioan izan dekitaldia eta bertan herritarrei gonbidapena egin diete euskararen argia pizteko eta euskaraz hitz egiteko autua desiotik egiteko. Bertan izan dira besteak beste Ibone Bengoetxea lehendakariorde eta kultura eta hizkuntza politikako sailburua eta baita ere Imanol Pradales lehendakaria. Eta egia esan, honek badu emozio berezi bat eta esan nahi simboliko bat baita ere. Lehendakariak, hau da gure ordezkaririk gorena, bere etxeko ateak zabaltzen dizkio gizarteari eta euskarari baita ere. Zer da hizkuntza bat? Eta zein da hizkuntza baten funtsesko egitekoa? Lehen erantzuna erraza da, baina oso kontutan hartzekoa. Hizkuntza baten helburua da pertsonen arteko komunikazioa ahalbidetzea, konexioa ahalbidetzea. Beraz, hemen aurreneko ondorioa, hizkuntza batek komunikatzeko balioko du edo ez du balioko. Funtzio praktikoa izango du edo ez du etorkizunik izango. Komenigarria da beti oso presente izatea. Gure buruari trampak ez egite aldera. Hizkuntza batek zuzenean interpelatzen gaituelako norbanako bezala. Bigarren erantzuna, hizkuntza bat bizirik dago, emozioak, ezagutzak eta kultura transmititzeko balio baldin badu. Nafarroan gobernuko bigarren lehendakariorde eta Euskarako kontseilari Ana Ollok esan du, Euskara 21. mendeko Nafarroa eleanitza ireki askotarikoa modernoa eta berritzaileren nortasun ikurra dela. Zabaldutako mezuan, Ollo lehendakariordeak emandako urrats positiboen eta aurretik diren mehatxu ez hitz egin du. Izan ere, datu horien arabera, Nafarroako 4 gaztetatik batek badaki euskaraz. Baina etorkizun horretan badu erronkarik eta mehatxurik ere. Izan ere, bizi dugun prozesu globalizatzaile, berdintzaile eta are negazionista honek identitate, kultura, gizarte eta hizkuntzen aniztasunaren aurka egiten du. Bilbon euskaraz bizi nahi dugu. Erdalduntzen makina gelditu lelopean, guka Bilboko Euskaltzaleon plazaskeak manifestazioa burutu du. Adierazi dutenez, milaka euskaldun bizi diren arren, Bilbo ez da hiri atsegin bat euskaldunentzat, ezin da euskaraz bizi, ezin dituzte bizi proiektuetako gauza garrantzitsuenak, ez eta eguneroko garrantzi gutxieneko kontuak euskaraz egin. Kontzientzia diogunean esan nahi dugu, behar dugula gero eta pertsona gehiago euskararen aldeko autu bat egin dezaten, baina autu hori gaur egun estres sortzailea dela, estres linguistikoa pairatzen duela, euskaraz bizi nahi duen orok, eta beraz, bigarren elementu bat ere jarri nahi genuen mahai gainean dela gaur egun ez dagoela aukerarik euskaraz bizitzeko eta badagoela martxan makina erraldoi bat, erdalduntzen makina erraldoi bat, zeinak euskalduna erdaldundu egiten duen eta erdalduna ere euskaldundu ezinean mantentzen duena.
Euskaraz bizitzea aukera erreal bat bihurtzea euskaltzale ororen lana ere badela aitortu arren, ardura politikoak dituztenen bete behar eta erantzukizuna dela nabarmendu zuen Gukak. Zentzu honetan udala interpelatu dute, Guka kexu da, 2025 urtean ez dagoelako udal ordenantzarik, eta Uriola eta Prest euskarazko komunikabideek diru laguntza eskaxengatik itxi behar izan dutelako, erderazkoak diren BBK Live eta Parekoi dirutza ematen dioten bitartean. Eta baxo azterketa ikasten duten hizkuntzan egiteko eskubidea ez dutela salatu, euskaraz eta ingelesez sortutako bideo plazaratu dute euskararen nazioarteko egunakari Baionako Bernat Etxepare lizeoko ikasleek. Gaur gure hizkuntzaren egun internazionala da, eta munduari oihu bat luzatu nahi diogu. 11 aldiz borrokatu arren 18 urte egin arte ikasketak euskaraz egiten badituzte ere, oraindik ere baxo azterketa frantsesez pasatzera behartuta direla salatu dute bideoan agertzen diren bi ikasleek. Ildo beretik egoera horrekin bukatzeko eta oro har euskaldunen eskubideak bermatzeko, beharrezkoa den lege aldaketa behingoz gauzatu dadin galdetu dute. And at the final milestone of our exams, at the age of 18, we are forced to take the exams in French. Gizalegez jokatzeko tenorea... Informazioaren aria. Eta Nafarroaren eta Euskararen egunean EH Bilduk Euskal Subiranistak eta bestelako demokrata aurrerakoiak batasunera deitu ditu estatus berri bat eraikitzeko Iruñan egindako ekitaldi politiko batean. Laura Aznalek azpimarratu du garaia iritsi dela ausardiaz eta anbizioz aurre egiteko Nafarroko foraltasunaren eta autogobernuaren berrikuntzari gizarte gisa dagoeneko eta etorkizunean dituzten erronkei erantzuteko eta birzentralizazio autoritarioaren arriskuetatik babesteko. Desde la raíz y el patrimonio histórico de nuestro pueblo, ese que nos ha traído hasta hoy, es hora de afrontar con valentía y con ambición la renovación de nuestra foralidad y de nuestro autogobierno para responder a los retos que tenemos como sociedad y también para protegernos frente a los riesgos de la recentralización autoritaria. Parlamentariak azpimarratu duenez, foruak fosilizatu nahi dituztenen aurrean, autogobernu integralerako grina adirazten duen foraltasuna eguneratzeko eta bultzatzeko garaia da. Foruak ondo adirazten duela dio zer izan ziren eta zer izan nahi duten. Frente a quienes quieren fosilizar los fueros, es hora de actualizar y relanzar una foralidad que expresa el afán de autogobierno integral. El fuero indica bien lo que fuimos, indica bien lo que queremos ser. Euskararen egunean aipamen berezia egin du Aznalek. Abenduaren 3ak ere simbolismo handia dauka gure hizkuntza euskara aldarrikatzeko. Lingua Navarrorum. Bada garaia euskara Nafarroako eta Nafar guztien hizkuntza ondarea dela aitortzeko eta aitortza horren araberako estatusa izateko. Nafar guztion hizkuntza eskubideak bermatuko dituen estatusa. Europan euskara hizkuntza ofiziala izateko aukera irekita dagoen bitartean. Eta kaleko protestartean eta EH Bildu eta Kontigo zurekin alderdietako ordezkaririk gabe, Maria Txibiteren gobernuak Manuel Torres enpresaburu aitortu du Nafarroko urrezko dominarekin lehendakariak politika ona aldarrikatu du. Itxaso Leon. Manuel Torres enpresariak, M. Torres taldearen sortzaileak Nafarroako urrezko domina jaso du ilundoren. Nafarroako gobernuak ematen duen sari nagusia da aurtengoaren kasuan azaldu dutenez, borondate berritzaileagatik, lanerako bokazioagatik eta enplegu teknologikoa sortzeko eta nazioartekotzeko ikuspegi apartagatik. Nafarroko urrezko domina 2025 a título póstumo a don Manuel Torres Martínez. Recoge su viuda, doña Amparo Luzarreta Indurain. Kultura Departamentuko klaustro Isabeldarrak hartu du parte ekitaldian Maria Txibite presidentea buruzela. Hildako enpresaburuaren familiarekin batera parlamentuko presidentea eta Espainiako gobernuaren ordezkaria izan dira. Nafarroaren eguneko ekitaldi nagusian alere Kontigo zurekin foru gobernuko bazkide baten eta EH Bildu aurrekontu bazkidearen ordezkariek ez dute parte hartu M. Torres taldeak armagintzarekin eta Israelekin dituen loturengatik. Gaitzespen hori agerian geratu da halaber gerrarik ez plataformak eraikinaren atarian bultzatutako elkarretaratzean. Plataforma Nabarreria kalean bildu da ekitaldia egin duten eraikinaren sarreratik metro batzuetara eta polizia talde baten zaintzapean agintari instituzionalak igaro behar ziren tokira hurbiltzea saiesten zuena. Lab sindikatuak ere eskatu zion gobernuari enpresaburuaren urrezko domina berriz aztertzeko negozioak Palestinako genozidioan izan zuen implikazioa argitu arte behintzat. Quiero reivindicar no solo las buenas empresas, sino también la buena política.
como Gobierno estamos implementando mejoras en leyes como la Ley de Transparencia, la Ley de Contratos Públicos, impulsando auditorías y más controles para evitar que haya rendijas en el sistema de la que se aprovechen quienes no tienen ni ética ni escrúpulos. Dominaren entrega ekitaldian egindako hitzaldian Maria Txibitek politika ona aldarrikatu du eta esan du ustelkeria edo etika falta interes pribatuetarako arlo publikoaz baliatzen diren pertsonen portaeretan existitzen direla eta ez direla sigla kontua pertsonena baizik. Eta Guardia Zibileko ukok legez kanpokotza jotzen dituen Servina Barri egindako ustezko komisioak lanen arriskuen prebentzioko zerbitzuengatiko ordainketak zirela adierazi dute Auzitegi Nazionalean akzionako 2 zuzendari horiek koldo auziaren baitan. Justo Vicente Pellegrini akzionako eraikuntza zuzendarioia Espainiar estatuduan eta Tomas Olarte Iberiar penintsularen iparraldeko buruoiak ukatu dute epaiaren aurrean Belateko tunelen eta beste obra publiko batzuentzako Servina Barrekin batera eratutako aldi baterako enpresa elkartean irregulartasunik egotea. Europa Presse kontsultatutako iturri juridikoen arabera, Pellegrinik eta Olartek ziurtatu dute egindako gastuak legezkoak izan zirela eta guztien ziurtagiriak dituztela. Lortutako obra bakoitzetik Servina Barrek eramaten zuen 2% prebentzio zerbitzuetarako kopurua ohikoa zela defendatu dute. Hala ere zehaztu dute etzera beti kopuru finko bat, baizik eta enpresa txiki horrek aldi baterako enpresa elkarte horretatik lor zitekeen irabazi muga bat. Biek legezko komisio gisa defendatu dituzte ordainketok. Guardia Zibilaren ukoren txostenetan agertzen diren legez kanpoko ordainketak ukatuz. Era berean Pellegrini Antxon Alonso Servina Barreko buruari buruz eta honek Santos Zerdanekin zuen harremanaz galdetu diote. Ukoren arabera Zerdan Servina Barreko akzioen 45% jabe litzateke, salerosketa inoiz ez bazen erabat gauzatu ere. Harreman horiek muga meategiaren proiektuaren hasieran kokatu ditu Pellegrinik 2015ean. Zerdan Alonsoren lagun gisa joaten zela azaldu du, baina baita gizarte eragile gisa ere. Proiektu horrek eskualdean edukiko lukeen eraginari buruzko iritziak trukatzeko. Eta lakoak Gernikako omenaldian biktima bat isilarazi zuela salatu dute. Monika Aperribai alabak egin du salaketa, bere aita eraso fasistatik bizirik irten zen, baina ez zioten parte hartzen utzi. Aperribaik bere aitak adiskidetzeaz eta barkamenaz hitz egiten duenean, ahoa betetzen zaien horiek ez dituela ahaztuko esan du. Pasaden azaroaren 28an Gernikako bombardaketatik bizirik irten zirenei omenaldi egin zieten Gernikako zailo hilerrian. Bertan, Frank Walter Steinmeier Alemaniako presidente izan zen eta barkamena eskatu zuen gerra krimenengatik. Bere alboan Felipe Borboikoa geldi isiltasuna mantentzen. Omenaldian egon zen, ere erasotik bizirik irten zen Emilio Aperribai. Bere alabak, Lakoako gobernuak eta Gernikako udalak, bera, isilarazi zutela salatu du, naizi bidalitako gutun batean, omenaldira bizirik atera ziren 3 pertsona gonbidatu zituzten, 2 emakume eta Aperribai bera, gainontzekoak ez dira asko gelditzen, kanpoan gelditu ziren eta Aperribairi gonbita bere alabak 2 astez bere aitarentzako leku eskatu ostean heldu zitzaion memoriaren izenean. Emilio Aperribai modu zuzenean eskertu nahi zion Steinmeierri eginiko keinua gutun bat emanez, baina erakundek iskin batean utzi zutela salatu du honen alabak. Monika Aperribairen esanetan bere aita gonbidatu zuten baina atzealdean eta isilik egotera. EAeko gizarte bazterketa jaitsi egin da, 11,8%, baina aldi berean handitu ere gizarte integrazio osoa ez dutenen kopurua. Fuensa Fundazioaren azken txostenaren arabera, gero eta gehiago dira, oreka aulean bizi diren etxeak gaur egun biztanleriaren 14,7%. 2020ko pandemian egoera okerragoa zen, baina orain beste arrisku bat nabarmendu da. Gizarte integrazio osoa dutenak gutxitzen ari dira, 53,5%ra jaitsita. Bazterketa larriena jasaten duten pertsonak berriz 84.000 inguru dira. Txostenak etxebizitza jarri du faktore nagusi gisa, prezioak igo egin dira 2018tik salerosketan 20% eta alokairuan 16%. Ondorioz pobrezia arriskuan dauden pertsonen erdiak alokairuan bizi dira, eta etxeen 13% pobrezia larrira erortzen dira etxea eta hornidurak ordaindu ondoren.
Enpleguaren arloan ere arazoak dira nagusi. Etxeen 11%ak lan prekariotasunari lotutako bazterketa arrastoak dituzte, naiz eta okupazio tasa azken urtetan hobeto egin den. Osasunean etxeen 9% arazoak dituzte tratamenduak edo botikak ordaintzeko, eta azken 10 urtetan 13%k gosea pasatu dutela aitortu dute. Txostenak 3 profil nagusi markatzen ditu bazterketan. Kanpotar jatorriko biztanleen 41%, adingabeak 20%ko bazterketa tasarekin, eta emakumeak buru dituzten etxeak 15%ekin, gizonen 10%aren gainetik. Eta iaia goizeko 8:30 direla monjei buruz hitz egin beharra dugu. Beloradoko monjek gordeta zituzten balio handiko artelanak berreskuratu ditu Guardia Zibilak Burgosen. Ustez, piezetako batzuk salgai hartzeko asmoa zuten eta honen arira atxilotu dituzte monasterioko abadesa ohia, beste monja ohi bat eta antikuario bat. Guztira, ondare historikoko 30 lan inguru atxiki dituzte, piezen artean badaude 14. mendeko Kristo gurutzatu bat, 17. mendeko 2 mise handi, 16. mendeko bretonerako 10 birkinaren tailu bat, eta 1556ko abadesa baten testamendu zarra ere. Burgosko Guardia Zibilaren bozeramale Pablo Valentziak azaldu du, piezetako batzuk kalitate artistiko handikoa direla eta 1000 euroko balio izan dezaketela. Gainera, argitu du lan batzuk polizia operazioetan berreskuratu dituztela eta gainontzekoak Urduñako beste monestirio batean aurkitu dituztela, ostegun arratsaldean pasaren astean burutu zen miaketa batean. Artelan guzti hauek Beloradoko monasteriokoak dira jatorriz eta orain Guardia Zibilaren esku daude, berriro katalogatu eta egoki dokumentatzeko. Eta bestelako kontuetan, enplegu kontuetan zehazki esango dugu lan ikuskaritzak irregulartasunak atzeman dituela, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 2500 kontratutan, izan aldi baterakoak ala aldizkako kontratu finkoak. Lakuak, kanpaina berri bat hasi du langilei salaketa modu anonimoan jartzeko aukeraren berri emateko. Hain zuzen, Lakuako eta Gizarte Segurantzako sailburuorde Elena Pérez Barredok Bilbon egindako agerraldi batean nabarmendu du irregulartasun hauek iruzurraren aurkako borrokarako tresnari esker atzeman direla, hau da lan ikuskaritzaren estatuko erakundearen eta Euskadiko lan ikuskaritzaren arteko lankidetza sistemari esker. Tresna horri esker gutuna bidali aldiote administrazioa lan araudiak betez dezaketen kontratuak dituzten enpresekiko susmoak dituztenean. Jakinarazpen horietan hilabeteko epea ematen zaie enpresei jasotzen dituztenetik egoera erregularizatzeko. Epe hori garota beharrezko zuzenketak egin ez badira dagokion ikuskapen jardueran hasiko dira. Eta Sestaoko ArcelorMittalen 2 greba gunetan lehenbizikoa burutu dute, azken aldiko lan istripuak salatzeko urrutik, 4 istripu izan dira enpresa honetan, ELA eta LAB sindikatuen aburuz, segurtasunaren eta osasunaren kudeak eta eskaxa tarteko. ELAko baten bidez jakinarazi duenez, denbora daramate salatzen prebentzio neurrien gabezi iraunkorra eta segurtasunaren eta osasunaren kudeak eta eskaxa direla. Horregatik ArcelorMittalen zuzendariari eskatu diote behingoz, langileriak segurtasun baldintzak egokitan lan egiten duela bermatzeko neurri erreal eta eraginkorrak hartu ditzala. LABek deialdia zabaldu zuenean beste horren beste adierazi zuen, hots enpresak eta prebentzio sailak ez dituztela beharrezko segurtasun neurriak hartzen. Horren ondoriotzat jo dituzte urritik eman diren lan istripuak. Urriaren 7an Euskoime enpresako azpi kontratatutako 2 langile larri zauritu ziren. Hurrengo egunean ArcelorMittaleko langile bat harrapatu zuen, LAB bateko ateak eta egun batzuk berandago azpi kontratatutako kamilari bat zauritu zen leherketa baten ondorioz. Halaber, azararen 21an ArcelorMittaleko behargin batek istripu larria izan zuen, lanabes bat gainera erori zitzaionean. Horregatik abenduaren 3 honetan ez ezikiaren 7an ere egingo dituzte lanuzteak, baita elkarretaratzeak ere lantokiaren atarian. Nazioarteari dagokionez, Donald Trumpek berriro ere elkarrizketa alde batera utzi du eta Hego Amerikan balizko ofentsiba bat
iradoki du, mezu oldarkorrek alarma piztu dute eskualde osoan. Kolonbiak kezkaz erantzun du eta Txinak argi utzi du Venezuelaren aurkako edozein esku hartze ez duela onartuko. Aste honetan Trumpek adierazpen bortitz bat egin du Kolonbiari zuzenan egindako mehatxu sotil batekin. Aipatu du Kolonbiak kokaina ekoizten duela eta Estatu Batuak eri sartzen diola, eta hori egiten duen orok erasoak jasan ditzakela, ez soilik Venezuenak. Hitz hori gatazkare gehiago piztu dute bereziki Trumpek aurrez Venezuela narkotrafikoaren aurka lurreko erasoekin zigortzeko aukera aipatu ostean. Bi herrialden arteko harremana oso ahulduta daudeia da. Urrian Washingtonek Gustavo Petro Kolonbiako presidenteari bisatuak kendu zion eta Clinton zerrendan sartu zuen. Paradoxa moduan Estatu Batuak da oraindik kokainaren aurkako borrokan Kolonbiari laguntza ekonomiko gehien ematen dizkiona. Kolonbiako gobernuak kezka sakon adierazi du eta Latinoamerikako herrialdeen arteko batasuna eskatu du. Txinak ordea mugak jarri dizkio diskurtso horri, atzerri ministerioaren bozeramaile Lin Jian argi mintzatu da. Pekinek indar atzerritarren edozein esku hartze gaitzesten duela adierazi du eta Venezuelak bere kabuz erabaki behar duela nola kudeatu tentsioa. Aipatuko dugu berriz, askapenak, ekimenak aurreikusi dituela, Venezuelaren aurkako eraso imperialista salatzeko eta herri venezuelarreri elkartasuna adirazteko. Deialdiak 3 egunetan banatuko dira, abenduaren 4an Bilbon, Gasteizen eta Iruñan, abenduaren 5an Donostian eta abenduaren 6an Durangon. Askapenaren arabera, Venezuelaren aurkako erasoa ez da berria, gertatutako aspalditik jasaten ari diren ofentsibaren areagotza baina ez da. Antolakundea gogorarazi du Venezuelako herriak jasandako erasoen jatorriak Hugo Chávez presidente bihurtu zen garaira atzera egiten duela eta ordutik etengabeak izan direla jasotako erasoak. Antolakunde internazionalistak azpimarratu duenez, 2 hamarkadatan zehar prozesu bolibartarra suntsitzeko saiakera zenbatezinak izan dira. Antolakundea gogorarazi du mobilizazio guztiek helburu bakarra dutela, herri venezuelarraren autodeterminazio eskubidea defendatzea eta kanpoko esku hartze oro salatzea. Aipatuko dugu baita ere Europako Batasuneko kanpo politikari agintari nagusi izandako Federica Mogherini auzipetu dutela ustezko iruzurra eta kontratazio publikoan egindako ustelkeriagatik. Beste 2 kargudun hori ere ikerketapean daude, diplomazialarientzako prestakuntza programa batean egindako irregulartasunak direla eta. Europar Batasunaren iruzurraren aurkako fiskaltzak Mogherini 4 delitu deporatu dizkio, iruzurra, kontratazio publikoan ustelkeria, interesgatazka eta sekretu profesionala haustea. Akusazio berdina jaso dute beste 2 kargudunek ere asteartean atxilotu zituzten, baina arrisku gabe ikusi dituztela eta aske utzi dituzte. Mogheriniren abokatuak esan du askatze horrek eztabaida baretu beharko lukela, polemika edabidek gehiegi puztu dutela iritzita. Ikerketaren barruan Belgikako Polizia Federalak hainbat egoitza miatu zituen, Brugesko Europako Kolitxa, Bruselako kanpo ekintzetarako zerbitzua eta susmagarrien etxeak. Ustez 2021-2022 ikasturteko diplomazia ikastaro baterako lizitazioa irizpideak aldez aurretik jakinarazi ote zizkioten ikertzen ari dira. Mogherini 2020tik da Brugesko ikastetxeko errektorea. Programak 2 milioi euroko inguruko aurrekontua izan zuen lehen 2 urtetarako eta borreien agintaldian Europar Batasunak gazte diplomaziaren prestakuntza zabaltzeko eginiko ahaleginen parte zen. Auzipetutakok dira Mogherinirekin batera Stefano Sanino, SEAren idazkari nagusio eta Cesar Segreti Europar College goi karguduna 2022tik. Eta Europar Batasunak akordioa lortu du 2027ko iraian Errusiako gas importazio guztiak gutxinak amaitzeko. Bruselak defendatu du neurriak segurtasun energetikoaren etorkizun berria markatzen duela eta Rusiaren finantzaketa bide nagusietako bat mozten duela. Europako Parlamentuk eta Kontseiluko negoziatzaileak akordio batera iritsi dira eta gas natural likidotuaren deskonexioa hasi da pixkanaka. Deskonexio hori 2026ko abenduaren 31an amaituko da beranduenez eta 2027ko irailerako utziko da gasbideko gasaren gainerako importazioak behin betiko ezabatzea. Egun historikoa dela esan du Ursula von der Leyen Europako batzordeko presidenteak asteazken honetan prentsaurrean. This is a good day for Europe and for our independence from Russian fossil fuels because this is how we make Europe resilient. I want to thank the Commissioner, the Council and the Parliament. This is European teamwork at its best. Negoziatzaileek lortutako akordioak Europako Ganberaren eta 27 kideen osoko bilkuraren oniritzi formala behar du oraindik formalki onartu eta indarrean sartzeko. Eta Itamari Euskal Erreskateontziak Mediterranean erreskataturiko 26 lagunak asteazken honetan lehorreratu dituzte. Zibitabekia portuan Erromatik gertu, itsas salbamendu humanitarioa gobernuzkanpoko erakundeak oztopoak salatu ditu eta ia guztiak adingabeak direla ere azpimarratu du. Zehazki,
salatu dute berriro ere 2% beharturiko navigazioa burutu behar izan dutela, erreskatea Lampedusa uhartetik gertu eman arren, Italia erdialdeko portu bat esleitu dietelako. Kirol aria, naiz irratian. Real Madrilek garaipena berreskuratu du San Mamesen, Atletik eraginkortasunik gabe utzita huts eta 3 galduz. Lehoiek 3 aukera argi izan arren, berdintzeko 0-1, baina barkatu egin dute eta garesti ordaindu dute jokaldi guzti hauek. Saloa, Badila, egunon. Egunon, Pei, eta egunon entzuleok, hala da partida hasi eta berehala Mbappek markagailua ireki du. Atletikeko ordea ongi erantzuten saiatu da, Gurutzetak eta Berengerrek 3 abagune garbi izan dituzte, baina ez dute asmatu eta Real Madrilek bizirik jarraitu du. Eratik oso bat txipin joskuie, alegin duen gara partido zue aurrera ataten partidue, ezin izan da, daia buru esapatu nintzen. Mikel Jauregizarra entzun berri dugu, eta hori Madrilen aurka akats larria izaten da. Atxeden aldira iritsi aurretik, Kamabingak bigarrena sartu du Mbappek area barruan utzitako baloi baten ostean, eta ordurako San Mamesek bazekien gaua aukertzen ari zela. Argi dau Madrilen kontra dako zuzen aukerak espazu zen aprobaitzaten gero asko ordein duten dizela, da ikusi de, bi okazio oso klaru zan diez gola sartxieko, ez duz aprobetxa da gero zentzuteles pagaintuz. Bigarren zatian, 60. minutuan Mbappek berriro agertu da ezkerraldetik, jaurtik eta bortitza eta 3. barrura hortik aurrera partidaren erritmoa hil eginda. Buruan jada hurrengo bi erronkak zituzten Lehoiek, Atletiko eta PSG. Niri Ernestok imitzen dozten leku guztizetan saiatuko nahi euna emoten, da esebez. Badakitz leko desberdin izan dela, ni eroso nahi da aduten guztizea itxe dute zela izan. Atletikek ezin izan dio erantzun Madrilen nagusitasunari eta markagailua. Atletik huts Real Madrid 3 utzita eta Realak ere izan du, atzokoan bart izan du partidua aurrera. Egin du kopan gutxienekoarekin, baina lanak eginda. Donostiarrek huts eta 2 irabazi diote Reusi sufrimendurik gabe, baina distirarik ere gabe. Bigarren zatia eta hasi eta segidan iritsi da lehen gola. Barrenetxeak abiatutako jokaldi dotorea, Sadikek area txikira bidali duena, eta Gotik sare barrura amaitu du. Hortik aurrera, Realak erritmoa kontrolatu du. Mikel Goti. Hemos peleado durante todo el partido por conseguir el objetivo, que era pasar a la siguiente ronda, y objetivo conseguido. Atxeden aldirartea bagune gutxi eta partida motel xamarra. Baina bigarren zatira itzulitakoan iritsi da aldaketa nagusia. Aritz Barrenetxea eta Sadik zelaira eta eragina berehala nabaritu da. Barrenen erdirak eta bikaina, Sadikek atzera utzitako baloia eta Goti berriz ere agertu eta markagailua zabaltzen. El marcar el primer gol pues da un poco alivio, sea cual sea el partido, pero bueno, sí que ha sido un Reus que tenía nivel, que se ha mostrado y que nos ha puesto por momentos las cosas difíciles, pero hemos intentado, sobre todo en los duelos, ganarlos todos para coger el balón y a partir de ahí atacar. Y hemos intentado dar un paso adelante para coger nosotros el balón, coger el ritmo de juego y luego en la segunda parte lo hemos llevado más a eso, ¿no? Azkenerako Sadikek berak itxi du partida 83. minutuan penaltia eragin eta gola sartu du. Realak helburua bete du. Kopako 3. txandara sailkatu neke gutxirekin eta arrisku handirik gabe. Markagailu azkenik Reus huts, Real Sociedad 2. Con esta victoria también lo afrontamos con positivismo, ¿no? Y ahora afrontar el partido al Alavés con toda la energía. Eta badirudi futbola dela nagusi gaurkoan, Eibarrek arnas pixka bat hartu duelako Errege Kopan, Pontevedradri huts eta 3 irabazita garaipen sendoak armakinak 3. txandara eraman ditu eta ateioka dute lehen mailako talde bat Ipuruan jasotzeko aukera. Partida gogorra izan da. Hala ere Beñat San Joseren taldeak kolpea jo du une egokienean. Galiziarrak hobeto zeuden unean Maguna Zelaia adi ibili da, baloia berreskuratu eta lehen gola
sartu du. Aurrera pausoa lasaitasunez hartu du Eibarrek eta bigarren zatian etorri da kolpe erabakigarria. Pontevedrak estutu du, batez ere Rumen Dominguezek egindako lauko aldaketarekin, baina San Joseren 3ko aldaketak berehala eragin du. Bautistak berreskuratu, Maguna Zelaia Erne eta Korpas Zelairatu eta 4 minutura utxetabi. Azkenean, Maguna Zelaia bera izan da markagailua itxi duena, jokaldi individual polita eta Pontevedra huts Eibar 3 amaitu dute. María Pagés Konpainia Arriaga antzokira itzuli da Paraíso de los Negros obrarekin. Koreografia flamenko honek zoriontasunaren bilaketa, gatazkak edo gizateriaren izaera asimetrikoa bezalako gaiak jorratzen ditu. María Pagés, Beltzen Paradisua. Abenduak 6 eta 7 Arriaga antzokian. Eskuratu zure sarrerak leihatilan edo Arriaga antzokiaren webgunean. Bizitza urratsez urrats marrazten den ibilbidea da, eta urrats bakoitzak honaino ekarri gaitu. Gaur, une batez, erritmoa jaitsi dugu. Egindako bidea miresteko. Axola duena ez baita etorkizuna bakarrik, bizitakoa da. 60 urte elkarrekin ibiltzen, eta oraindik egiteko duguna. Durangoko azoka, kulturaren jaialdia, abenduaren 5-tik 8. Peti, 28 urte zuzenean. Etxeko uzta bere bandarekin azken 28 urteetako ibilbidea zuzeneko grabaketa hauetan islatu nahi izan du. Ospakizun elektrikoa eta indartsua, Petiren ibilbideko kantu rockeroenak zuzenean. 2 LP eta CD formatuetan. Peti eta etxeko uzta, elkarren eskutik. Naizen eskutik. No Otherland, euskarazko azpitituluekin. Emanaldi berezia abenduaren 16 arratsaleko 7 Donostiako Tabakaleran. Palestinerekin konpromisio bat eta Tabakalerarekin elkarranean. Sarrerak naizeko arpidedunen txokoan eta tabakalera.eus helbidean. Informazioaren aria. Heldu zaigu, goiz honetan ere analisi mailaren tenorea eta gaurko honetan, naiz eta garako kazetariak izango ditugu gurean, hemen daukagu gurekin Donostiako estudiotan, Martxelo Diaz, egunon. Kaixo, egunon. Eta baita ere, Gasteiztikan, Araia Sierra lankide, egunon. Egunon. Zer modu zabete? Ongi izan beharko. No, Ondo bai. Atzokoa egun esanguratsua izan zen, Euskararen nazioarteko eguna, eta honen baitan, Nafarroako gobernuak eta baita Lakuako gobernuak Euskararen balioa eta etorkizuna nabarmendu izan dute, hizkuntza bizia erabilgarria eta nortasun ikurra dela aldarrikatuz, bakoitza bere adierazpen propioekin, bi erakundek bat egin dute Euskararen sustapenean. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan gobernuak 3 foru aldundiek, Eudel eta Uema bat etorri dira aurten ere Euskararen nazioarteko eguneko manifestuarekin. Euskaran nikan, zugan, gukan lelopean, Ajuriaenea jauregiaren onduan kokatutako elkargunea espazioan eginda ekitaldia eta herritarrei gonbidapena egin diete Euskararen argia pizteko eta Euskaraz hitz egiteko hautua desiotik egiteko. Bertan izan dira besteak beste, Ibone Bengoetxea lehendakari orde eta kultura eta hizkuntza politikako sailburua edota Imanol Pradales lehendakaria. Eta egia esan, honek badu emozio berezi bat eta esan nahi simboliko bat baita ere. Lehendakariak, hau da gure ordezkaririk gorena, bere etxeko ateak zabaltzen dizkio gizarteari eta euskarari baita ere. Zer da hizkuntza bat? Da zein da hizkuntza baten funtsesko egitekoa? Lehen erantzuna erraza da, baina oso kontutan hartzekoa. Hizkuntza baten helburua da pertsonen arteko komunikazioa ahalbidetzea, konexioa ahalbidetzea.
Beraz, hemen aurreneko ondorioa, hizkuntza batek komunikatzeko balioko du edo ez du balioko. Funtzio praktikoa izango du edo ez du etorkizunik izango. Komenigarria da beti oso presente izatea. Gure buruari trampak ez egite aldera. Hizkuntza batek zuzenean interpelatzen gaituelako norbanako bezala. Bigarren erantzuna, hizkuntza bat bizirik dago, emozioak, ezagutzak eta kultura transmititzeko balio baldin badu. Nafarroan gobernuko bigarren lehendakari orde eta Euskarako Kontseiari Ana Oiok, Euskara 21. mendeko Nafarroa elean hitza irekia askotarikoa modernoa eta berritzailearen nortasun ikurra dela nabarmendu du. Zabaldutako mezuan Oio lehendakari ordeak emandako urrats positiboen eta aurretik diren mehatxuez hitz egin du. Izan ere, datu horien arabera, Nafarroako 4 gaztetatik batek badaki euskaraz. Baina etorkizun horretan badu erronkarik eta mehatxurik ere. Hoxek mezurik instituzionalenak, ezakit, nola ikusten dituzue mezu hauek, instituzioak hor daude, kalea ere badago, gero segituen ere kalearen pultsu ere jasoko dugu, baina instituzioetatik hasiko era Martxelo. Bai, ni behar bada Nafarroan jarriko dute begi puntua, ez? Eta, egia da, niusat, azken aldian aurrera pausuak eman direla, UPN gobernuan zegonetikan, niusat, aurrera pausu desente eman direla euskararen normalkuntzan eta ezagutzan eta erabileran ere, baina oraindik ere niusat gabezi handiak badirela, ez? Nafarroan administrazioari dagokionean. Hor oraindikan indarrean dago zonifikazioa, segun eta zein eskualetan bizi zaren eskubide desberdinak dituzu hizkuntzari dagokionean, eta lan publikoara heltzeko ere hor arazoak daude eta euskaraz arreta jasotzeko zer izanik ez herrialde osoan, ez? Eta egia esan bezala, ezin dezakegula ukatu azken aldian aurrera pauso desente izan direla eta hori ere ustez aldaketa sustatu duten gobernuei ere onartu behar zaiela, baina oraindik ere ustez aurrera pausuak emateko bidea badagola, ez? Egia da aldaketa sostengatzen duten alderdi guztiek ez daukatela euskararen aldeko jarrera argi bat, eta gehiengoak osatzeko garaian euskara askotan negoziazioetan bigarren mailan gehatzen den arazoa edo gaia da, eta uste hori ere horrelako hitz borobilak eta hitz potoloak botatzen diren egun batean ere gogoratzea ez dagoela gaizki uste dut. Araia? Bai, nik uste dut, importantea dela erakundetatik eta instituzioetatik horrelako, euskararen aldeko jarrera hori argi adieraztea eta horrelako egunetan adieraztea eta garrantzia ematea euskararen egunari ere bai, ez? Baina nik uste dut gakoa dagoela ezin dela horretan geratu. Hau da, importantea da euskararen eguna kontutan hartzea eta euskararen egunagatik manifestu bat edo dena delakoa publiko egitea, baina gero eguneroko bizitzan ere bai euskara hor egon behar da eta hartuetako erabakietan eta esate baterako lakuako gobernuak hartzen dituen erabakietan eta neurrietan euskara lehentasuna ere izan beharko du eta ezin da euskara defendatu eta gero urteko beste gainerako egunetan horrez egotea, ez? Hor daukagu, hor dauzkagu euskararen aurkako epai hoiek eta gero badaukagu beste arlo batzuetan ere bai ikusten dugula euskarak ez duela lehentasun hori eta ez zaiola esaten duten edo ematen duen euskararen egunean ematen duen garrantzia hori ematen. Hain zuzen, kalean berriz protestako eguna ere izan zen atzokoa, batetik esan dezakegu, Baionan, Euskal Herrian, euskaraz kolektiboko kideak Euskal Museoan sartu zirela, Bernat Etxepareren Linguae Baskonun Primitiae liburuaren aurrean eserialdia egiteko eta
liburua berriro Parisera eraman ez dezaten eskatzeko, protesta egin zuten, Euskal Herrian geldi eta euskara mundura jalgi lelopean, baita ere, Bilbon protesta burutu zuten atzokoan, guka taldekoek deituta, Bilbon euskaraz bizi nahi dugu, erdalduntzen makina gelditu lelopean, eta zehazki horren aurretik Maialen Gago Naiz Irratian izan zen. Elkarrizketa honen pasarte bat berreskuratuko dugu. Egoi Belartegirekin izan zen. Maialen Gago Guka plataformako ordezkaria da, arratsaldeon eta ongi etorri Naiz Irratira. Kaixo, arratsaldeon. Euskararen egunarekin bat eginez deitu duzuen mobilizazioko leloa argia, oso argia da. Erdalduntze makina gelditu. Kezkagarria alda euskararen egoera Bilbon? Bai, nik uste dut Bilbon eta Euskal Herri osoan ere bai. Euskalgintzako eragile nagusiak eta azterketa soziolinguistikoek plazaratu dute euskalgintza bera geldialdian edo inkluso atzeraldian sartzeko arriskuan egon daitekela, eta hori ere bai argi somatzen dugu Bilbon, beraz apur bat estankamendu egoera hori salatzeko edo hartu genuen manifestazio bat egiteko autua. Egoerak duen larritasunaren eredu edo badukagu pasaden astean bertan, euskarazko bi edabide itxi zituztela Bilbon, edo hauen itxiera iragarri zutela hobeto esan da, Uriolaz eta Presten inguruan ari gara. Bai, gukaren sorreratik nahi izan du azpimarratu euskalgintzak behar dituela, batetik kontzientziak piztu, eta gure ustez kontzientzia hori edo autu kontziente hori erabat politikoa izan behar da, eta beraz, kontzientzia diogunean, esan nahi dugu, behar dugula gero eta pertsona gehiago euskararen aldeko autu bat egin dezaten, baina autu hori gaur egun estres sortzailea dela, estres linguistikoa pairatzen duela, euskaraz bizi nahi duen orok, eta beraz, bigarren elementu bat ere jarri nahi genuen mahai gainean dela, gaur egun ez dagoela aukerarik euskaraz bizitzeko, eta badagoela martxan makina erraldoi bat, erdalduntzen makina erraldoi bat, zeinak euskalduna erdaldundu egiten duen, eta erdalduna ere euskaldundu ezinean mantentzen duena. Eta etengabe ikusten ari garela makina hori olioztatzen doala, eta adibide oso esanguratsu bat da, aurreko astean jaso genuen albistea dela euskarazko tokiko edabide bik itxi behar dutela diru laguntza faltagatik. Eta Maialen, zeren ondorio da erdalduntze makina hori, edo ondorio askoren arteko nasketa hitz egin beharko genuke? Bai, nik esango nuke ondorio askoren nasketa dela, ez dagoela esango du politika ausartak egiteko ambiziorik, Euskalgintzaren Kontseiluak ere esan du, erabaki ausartak behar direla eta politika sendoak egoera honi buelta emateko. Bilbo da Euskal Herriko hiririk handiena, duela pare bat minutu esan duzu, gaur-gaurkoz, tamalez ez dagoela ehunean bizitzerik euskaraz Bilbon, baina balditu Bilbok oraindik ere arnasgunerik barkatu. Bai, ditugu, askotan esaten dugu, Bilbo da euskaldun gehien batzen dituen eremu geografikoa, baina, klaro, faltan dela arnasgune handiak izatea euskaraz bizi alizateko edo behintzat. Hortxe, pasartea hemen utziko dugu, baina probestuko dugu parada, kontzeptu batetaz galdetzeko, Martxelo eta Alaia. Zakit, atentzio ditzen duen kontzeptua edo metafora da, erdalduntze makina, olioztatzen dena, eta berriki Uriola eta Preste da tokiko edabideen itxiera ere sortu duena Bilbon, horixe bera nabarmentzen zuen Maialen Gago Gukako kideak. Zakit, zuek identifikatzen duzue erdalduntzaren makina hori, Alaia? Bai egia dela, kasu honetan Uriola eta Preste edabideak izteko erabaki horrek, dirudiela erabaki huts bat dela ez, baina azkenean autu bat da eta
horrek ekar dezaken erdalduntzea eta ondorioa dela erdalduntzea, ez? Eta erdalduntze hori areagotzea eta batez ere euskarazko aukerak guztiz askoz murriztea eta ez dakite zer nolako beste ondorio izan aldituen, baina egia dela badirudiela hori autu huts bat dela, baina ondorioak ekar ditzake eta ondorioak handiak izan daitezke eta baita ere honen itxierarekin beste erabaki batzuk zentzu honetan beste erabaki batzuk etorri daitezkela. Beraz, ondorioak areagotu eta erdalduntze horrerantz beste pauso batzuk ematea. Bai, pixkat euskaraz bizitzeko konpromesu hartzea alegin bat eskatzen du, ez? Eta alegin konstante bat, azkenean esfortzu bat ekin behar da, euskaraz bizi ahal izateko, ez? Batez ere behar da, hirietan, ez? Herrietan, tokiko desberdintasunak egon daitezke, baina behar da euskaraz bizitzea errexago izan daiteke, ez? Arazoa behar da askotan sortzen da, hiri nagusietan, ez? Eta Bilbo izan genezake kasu horietako bat, baina antzeko egoera eman daitekela Iruñean edo Gasteizen bertan edo Donostian baita ere, ez? Azkenean giroak pixkat behartzen zaitu edo giro horretatik aldentzeko esfortzu bat egin behar duzu gazteleraz ez aritzeko eta euskaraz aritu ahal izateko, ez? Eta etengabeko esfortzu hori edonori eskatzea, zaila da eta azkenean errexena da edo urjarioak beti ere gaztelerara ematen zaitu, ez? Eta gero badago ere aipatu duten ez elementu bat, hori, ez, bi komunikabide horien itxiera dela eta, hori, ez, uste bere garaian ere musikarloan ere komentatu genula, administrazioek izugarrizko dirutza gastatzen dutela BBK bezalako festivaletan, pixka bat, ezagite, espektakulo kultura hori bultzatzeko, eta azkenean, oinarrizkoa izan beharko litzatekena, oinarrizko musika edo bertako taldeak edo euskera bera ere sostengatzeko, azkenean ez dago horrelako konpromisorik edo dirurik, ez, eta hori uste kezkagarria dela, eta bide bat izan daitekela, esan dugun ekosistema basati edo anker hori aldatu ahal izateko. Bentzen, hemen utziko dugu goizonetako lehenbiziko aipagai hau, goizeko 9:00 dira eta. Gaur ustuko dute, Martuteneko Institutu Zarra bertan bizi diren 111 pertsona, hemendik ordu erdi barru kanporatuko dituzte, eta bertan dugu, garaian institutua izandako eraikinean Lander Martinez lankide. Egunon, zein da azken ordukoa? Egunon, azken ordukoa ez dugu asko aipatzeko, polizia bertan da ja da, Donostiako municipalak ez dira gora igo, baina sarrerako errepidea itxita daukate oraingoz. Eta aipatzeko hori goiz osoan zehar jendea ateratzen joan dela, ekintzaileek esan zutenez deia luzatu zieten jendeari ikastetxea uzten joateko atzo gauetik eman omen zuten deia, eta gaur goizean jende ikusi dugu ateratzen motxilekin, gurdiekin eta batzuk ere butano botilekin. Donostiako Herri Harrera plataformako kideek azaldu digutenez, hori eraikina uzteko deia luzatu dute, eta gogoan izan behar dugu guztira 111 lagun kaleratu behar dituztela gaur, hemendik ordu erdi eskasera. Donostiako udalak jakinarazi duenez, zerbitzu sozialak pertsona hauekin kontaktuan jartzen hasiak dira, eta kontaktatu duten pertsonen 84 pertsonekin kontaktatu dute, besteak ez zuten zer jakin nahi udalak eskaintzen zizkien aukerez, eta 84 pertsonetatik erdiak La Sirena aterpetxean gaua pasatzeko aukera izango dutela iragarri du udalak. Dena den, ekintzaileek azaldu digutenez, ez dago argi zein den pertsona hauek hartatzeko irizpidea, eta salatu dut ere berez erantzuna, soluzio hau ez dagoela denboran ere finkatua, ez dakite noiz arte emango dioten pertsona hauei bertan gaua pasatzeko aukera. Ados, adi egongo era berritasun horietaz, eskerrik asko Lander.
Gero arte. Eta gure mugetatik arago esango dugu, Ameriketako Estatu Batuetako presidenteak Donald Trumpek berriro elkarrizketa batera utzi du, eta Latinoamerikan balizko ofentsiba bat iradoki du, mezu eldarko horrek alarma piztu dute eskualde osoan, Kolonbiak kezkaz erantzun du, eta Txinak argi utzi du Venezuelaren aurkako dozein eskuartze ez duela onartuko. Zaloa Badiola, egunon? Egunon, Pei, eta egunon entzuleo kaste honetan Trumpek adirazpen bortitz bat egin du. Kolonbiari zuzenean egindako mehatxu soil batekin aipatu du Kolonbiak kokaina ekoizten duela eta Ameriketako Estatu Batuaki saltzen diola eta hori egiten duen orok erasoak jasan ditzakeela, ez soilik Venezuelak. Hitz horiek gatazka are gehiago piztu dute, bereziki Trumpek aurrez Venezuela narkotrafikoaren aurka lurreko erasoekin zigortzeko aukera aipatu ostean. Bi herrialdeen arteko harremanak oso ahulduta daude jada. Urrian Washingtonek Gustavo Petro Kolonbiako presidenteari bisatuak kendu zion eta Clinton zerrendan sartu zuen. Paradoxa moduan Ameriketako Estatu Batuak da oraindik kokainaren aurkako borrokan Kolonbiari laguntza ekonomiko gehien ematen dizkiona. Kolonbiako gobernuak kezka sakona adierazi du eta Latinoamerikako herrialdeen arteko batasuna eskatu du. Txinak ordea mugak jarri dizkio diskurtso horri, atzerri ministroaren bozeramaile Lin Jian argi mintzatu da. Pekinek indar atzerritarren edozein esku hartze gaitzesten duela adierazi du eta Venezuelak bere kabuz erabaki behar duela nola kudeatu tentsioa. Jakin berri dugu Nicolás Maduro Venezuelako presidenteak baieztatu duenez, Donald Trump Ameriketako Estatu Batuakeko bere kidearekin hitz egin du herrialde horrek Kariben duen edapen militarrek eragindako tentsioen eta petrolio nazioko aire konektibitatearen krisiaren erdian. Entzungo dugu Maduro. Where are you from? Maduro from the street? For the peace. Es que se me enreda, estoy hablando mucho inglés últimamente. Maduroren arabera etxe zuria Miraflores jaurekiarekin harremanetan jarri zen duela 10 bat egun. Ados, adi izango era gertatzen denaz, baina adi izango era egunaren nondik norako ez. Itxason Leon, egunon, ostegun hau nolako izango da? Kaixo, egunon Pei, egunon entzulei ere. Ostegun honetarako aurre ikuspen ugari, martutenen esan dugu, lagun baino gehiagoren kaleratzea dagoela gaur goizerako aurre ikusita, bestalde Donostiako Harrera Sareak manifestazio egingo du arratsaldeko 7 egian. Ostegun honetan ere Mikel Zabaltzaren 40. urteurreneko autobus erakusketa Iruñera iritsiko da. Bestalde LPS honi ez dinamikak lakoak bultzatutako energia berriztagarrien lurralde plan sektorialaren aurreko jarrera aurkeztuko du Bilbon eta Bilboko udalak karreraguneko lehen urteko datuak aurkeztuko ditu pertsona migratzaileentzako arreta zerbitzukoak. Elak EAJ eta PSeren etxebizitzan aurrien aurkako elkarretaratzea egingo du Gasteizen eta Bilbon askapenak mobilizazioa egingo du Venezuelaren alde. Hernanin berriz txotx garaiko kudeak eta hobetzeko neurrien aurkezpena egingo dute. Donostia International Physics Centerrek 25. urteurrena ospatuko du Victoria Eugenia Antzokian. Eta zeoiko presidente Antonio Garamendi Confebaskeko Tamara Jaguerekin egongo da Bilbon Forum Europa Tribuna Euskadi ekimenaren baitan. Bestalde, Labek eta Iparregoak ikusmiran Nafarroako lan eta bizi baldintzen azterketa txostena aurkeztuko dute eta EHUn sindikatu arteko azken lanuztea egingo dute. Espainiako Kongresuan fiskal nagusi berria egongo da eta amaitzeko kultura aipamen bat. Latzenek denboraren orbainak diskoa aurkeztuko duela Bilboko kafe antzokian gaur goizean zehar. Adi egongo, eskerrik asko Itxaso. Bai, gero arte. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Errepidean bada nabarmentzeko jazorarik? Istripua izan da AP8 errepidean 80. kilometroan Zaldibarren Bilboko norantzan, orain dela 3 minutu jakin berri dugu autopilaketak gehituz doazela Pei. Ados, eguraldiaren nondik norako guztiak Iker Ibarluzeak eskainiko dizkigu. Giro euritsua nagusituko da ostegun honetan bereziki egunaren bigarren zatian. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira lurralde osoan eta bereziki Kantauriar isurialdean eta gehien bat kostaldean eta ekialdean euri giroa nagusituko da. Bertan zaparradak sarri xamar botako ditu eta puntualki mardulak izango dira. Kantauri isurialdearen barnealdean eta bereziki Araba eta Nafarroa erdi eta egoan bertan nahiko ateri egongo da eta giro lasai izango da.
baina arratsaldean egoera are gehiago egonkortuko da, zaparradak lurralde osora zabalduko dira, eta Kantauriar isurialdean gogotik botako du tarteka ekaitza jotzea baztertu gabe. Hego-mendebaldeko haizea nagusituko da egunaren lehen eta azken orduetan, egunaren erdiko orduetan mendebaldekoa, gainera haizeak tarteka zakar joko du, temperatura minimoek gora egingo dute orokorrean, 1 eta 10 gradu bitartean arrendituko dira, maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 8 eta 11 gradu bitartean arrendituko dira, eta hego isurian 6 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak edo, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan, eta temperaturen beherakada honekin eta prezipitazioarekin elur mailak bera egingo du, eta orokorrean 1200-1300 metroren bueltan kokatuko da. Aurtengo gabonetan ez dakizula zer oparitu? Eman buelta bat, Euskal Herriko artisautza azokatik, denetarik aurkituko duzu bertan, eskuz eta mimoz egindakoak. Abenduaren 5-tik 8-ra, Durangoko azoka plazan, goizeko 11-etatik 2:00 eta arratsaldeko 4:00-etatik 8:30. Etorri eta erosi opari polit bat. Arbaso kantolatuta, Bizkaiko Foru Aldundiaren laguntzarekin. Zure sukaldea praktikoagoa eta funtzionalagoa izatea nahi duzu? Anima zaitez orain aldatzera Alkaingo profesional taldearen eskutik. Aholkularitza emango baitizute eta dena antolatuko baitute diseinutik instalaziora. Alkain Hondarribia eta Alkain Astigarraga. Azken joerak eta konponbideak zure sukalde berriarekin asma dezazun. Bai, Alkainen. Euskotrenek jakinarazten du. Abenduaren 5-tik 8-ra, Durangoko azoka. Eguneko eta gaueko tren zerbitzu bereziak eta autobusan ezka aparkalekuetatik. Informa zaitez ordutegiei buruz webgunean eta aplikazioan. Euskadi ondo mugitzen da. Euskotren, Eusko Jaurlaritza. Adimen artifiziala kolektibo kalteberen aurkako diskurtso faltsuak edatzeko tresna bihurtu da. LGTBI pertsonak, gazteak, emakumeak edo adinekoak besteak beste gorroto honen guztiaren jomuga dira. Teknologia sekula ez delako neutroa eta ere egiten dituen kalteak mugatzea denon ardura delako, naizetik desinformazioari aurre egin, tranpak agerian utzi eta bidegabekeriak salatzeko konpromisoa beresten dugu. Konpromisoa, erantzukizuna, zorroztasuna. Naiz. Kultura eta hizkuntza politika sailak hizkuntza politikarako sailburu ordetzak diruz lagundua. Informazioaren aria. Goizeko 9:00 eta 11:00, hemen jarraitzen dugu Naiz Irratiko informazioaren arian, analisi mailaren tenorean, gaurko honetan Alaia Sierra eta Martxelo Diaz lankideekin, eta aipatzen genbiltzan, Nicolas Maduro, Venezuelako presidenteak baieztatu duela Donald Trumpekin hitz egin duela, eta baieztatu du, zehazki, deia, abegikorra izan dela, errespetu tonean eginikoa, eta dei hori ere pauso gisa ikusten duela, errespetuaren baitako elkarrizketa bat martxan jartzeko. Trumpek pasaden igandean baieztatu zuen, telefono dei bat egontzela, baina ez zuen inongo xehetasunik eskaini. Martxelo, ez dakit, akaso, galdera izan daiteke ere, zer negoziatu behar dute bi estatu hauek, jakinikan gatazka ere nondikan eta zergaitikan hasi den. Bai, azken finean, gai honetan ikusten dana, Venezuelaren burujabetasunari eraso argi bat, ez? Eta honen atzean argi eta garbi dagona dira interes ekonomikoak, petrolioa edo lur arraroak gestionatzeko helburuarekin, ez? Eta Donald Trumpek munduko hainbat tokitan horrelako diplomazia bitxi modu hau erasokorra martxan jarri du,
eta bitartekaritza lanak ere bera ikuspegitikan ere bitartekaritza izango litzatekena martxan jarri du, baina ezin dezakegu ahaztu gerra barkuak Venezuelaren aurrean daudela, eta hori mehatxu argia dala, ez? Azkenean, azkenaldian ikusten ari gara, Donald Trumpek garaipen diplomatiko ugari eskuratzen ari ditula, baina ez dut uste hori ere gatazken konponbiderako gauza honik denik, ez? Eta zentzu honetan, berak bultzatutako akordio bat sinatu zen Palestinan, baina egoera ikusten dugu egunetik egunera hildakoak daudela Israelgo armadaren partetik Gazaren kontra, eta Zizjordanian ere kolonizazio prozesua geroz eta larriagoa dala. Honek eragin dezakeen ere beste elementu kezkagarria da Latin Amerika guztia saltxa arraro batean sartzea, horra daukagu ere dagoeneko Kolombia ere jarri dute jomugan, ikusten ari gara Latin Amerikan eskubirako joera nagusi bat dagola azken aldian, baina pixkat beraien buru jabetza eta eskarreko planteamentuak dituzten herrialdeen kontrako beste elementu batzuk ere martxan jartzen ditu Trumpek, ez? Eta adibidez oain torri zait burura ere Hondurasen ere izan beharri dituzten hauteskundeak, izango dituzte mendikan gutxira bigarren itzulia, baina horre ere Trumpek beste herrialde batzutan egin duen moduan hautagai baten alde egin du modu garbian bestela diru laguntzak moztuko ditula esanez. Ez beraz ikusten dugu Venezuelako guzti hau ere herrialde bat erasotzeko beste modu bat dala, azken finean Trumpen edo Estatu Batuen interes ekonomikoak defendatu ahal izateko, eta zoritxarrez ikusten duguna munduan beste gatazkagune bat ere sortu edo larritu dezakegula, larrituko dala bai. Alaia, entzuten genuen, Nicolas Maduro ze terminotan hitz egin duen azken aldi honetan, dantzan ere ikusi izan dugu, eta, kolokialki ere, Hego Amerikan deitzen diote, halako izatari, xausero izateari, zuk nola ikusten duzu, kazetaritzaren profesional gisa, komunikatzeko halako molde horiek? Komunikatzeko mezu bate helarazteko modu zintzoena edo egokina ez bada ere funtzionatzen du, eta gainera, Trumpek ere horrelakoak izan ditu, ez? Trumpek gainera, iraintzen ditu kazetariak eta horrelako Trumpek beste maila batera komunikatzen du eta beste lizentzia batzuk hartzen ditu gainera. Beraz ez dakit Maduroren kontua bakarrik den, edo beste batzuek ere bai horrelako erabakiak hartzen duten, eta horrelako autuak hartzen duten komunikatzeko, baina funtzionatzen badu eta mezua helaraztea lortzen badu, azkenean ez dakit mezua helaraztea lortzen duen, baina behintzat berataz hitz egitea lortzen du Madurok, eta ez dakit igual horrelako mezu horiek modu simpatikoan agertzeak jendearen babesa babesten lortzen du. Ados, aipagai hau ere nabarmenduta, goizeko 9:16 dira, eta aipatuko dugu, Osakidetzaren eraldaketa izan dela, EAEko 13. legegintzaldiko abia puntuetako bat, horretarako Euskal Autonomia Erkidegoko osasun ituna bideratu da, honen implementazio eta jarraipen prozesua heldu bitarte. Prozesu honen berri zein, EAEko osasungintzaren berri izateko, gurekin dugu goiz honetan, Lore Bilbao, Osakidetzako zuzendari nagusia, egunon? Egunon, Pegi. Osasun saileko sailburu orde izan zinen, osasun itunaren bueltako foroa gauzatu zenean, uztailean heldu zen implementazio eta jarraipen prozesua jakin nahi dugu, ze puntutan dago egun prozesua eta zertan mugiluak zaudete? Esan bezala, osasun itunarekin martxan jarri ginen 2024ko irailaren 5ean. Lehendakariaren zera izan zen, lehendakariak antolatutako foro bat, 30 eragiletik gora
eragiletik gora egon ziren edo daude foro horretan, hor daude batez ere pazienteak eta profesionalak beraien elkargoen bitartez ordezkatuta, alderdi politikoak, sindikatuak, unibertsitateak, Confebas bera ere partaidea da, eta hor dakizunez 3 parte egon ziren, lehenengoan diagnosi bat egin zan, osasun sistema nola zegoen, hor diagnostiko bat eta hor aho batez onartu zan, gero ondoren printzipioak eta baloreak onartu ziren, eta azken etapa edo azken fasea izan zen lerro 24 lerro estrategiko lantzea. Horretarako 24 talde antolatu ziren eta lan hori bukatu zen joan den urteko aurtengo 2025ko ekainaren bukaeran. Baina horrez da bukatu lanean jarraitzen dugu, uztailean pazientekin jardunaldi bat izan genuen, ondoren talde 24 taldeetako dinamizatzaileekin ere bilerak egin izan ditugu, eta lanean jarraitzen dugu, ze hor dokumentu horretan agertzen ziren 165 helburu inguru, 350 ekintza, eta gero beste 160 adierazle inguru. Orain egiten ari garena da, aztertzen eta helburu horiek zatitzen eta azpi helburuetan jartzen, eta bakoitzari jartzen zein izango dan arduraduna eta baita zein epetan egin beharko duen egin beharrekoa. Hori da aurkeztu nahi duguna, lehenengo modu orokor baten, eta gero esi joango gara azaltzen. Azken finean, honek eragina izango du Osakidetzan. Honen helburua, itunaren helburua izan da, aztertzea do ikustea nora eraldatu behar dan sistema, urrengo urteetan jasangarria izateko eta iraunkortasun bat mantentzeko. Zakit, dagoeneko prozesu honen ondorioz Osakidetzaren bueltan implementatu da aldaketarik? Bai, gauza batzuekin hasi gara, ez gaude geldirik, aipatzen ziren gauza batzuk eta ekintza batzuk martxan jarri ditugu. Adibidez, osasun mentalekoa, ez? Horre alde batetik osasun mentala pizka balantzeko eta ikusteko zein den daukagun egitura eta zer egiten ari garen aztertzeko edo pentsatzeko nola hobetu horbi lantalde hasi dira, zera ongizate emozionalaren inguruan ere hasi gara lantzen, programa berezi bat, batez ere gazteentzako, 15 eta 18 urte bitarteko gazteentzako 2026tik aurrera martxan jarriko dena, eta etengabe ari gara anagertzen diren ekintzak lantzen eta implementatzen Osakidetzan bertan. Horre prozesu honetan korapilo handietako bat izan zen osasungintza publiko eta pribatuaren arteko harremana, zuzenketak izan ziren, eta akordioarekin bat egin ez duten hainbat eragilek esan zuten osasungintza ez dagoela babestua irabazi asmotik. Zer esango zenuke zentzu honetan? Nik esango nukena da, itun honen helburua izan dela, eta jarraitzen du izaten osasun sailarena eta baita gobernu honen helburu bat osasun sistema publikoa indartzea. Eta hori nabarmen gelditu zen onartutako dokumentuan. Berriz zehazki, Osakidetzak, baliatzen ditu ere eragile pribatuak, jakine dugu, nolatan egiten da autu hori, nolako hutsuneak daude egun sisteman? Azkenean, uste dugu oreka bat mantendu behar dela. Azkenean arlo pribatua era eta kolaborazio publiko-pribatu hori nik uste dut onuragarria dela sistema batentzat, eta hori argi gelditu zen pandemia garaian. Azkenean laguntza batzuk ere behar izaten ditugula. Eta hor normalean lizitazio batzuk ateratzen dira, eta horren ondorioz daude hitzarmen kontratu batzuk parkatu, eta herrialde batzuetan, beste batzuetan baino parte hartze pribatu handiagoa dugu, baina agintaldi hau hasi zenetik argi nik uste dute gelditu dela tendentzia aldatuz badoala, ez? Alde batetik onkologikoa integratu genuen, beste alde batetik eta orain urtarrietik aurrera Gipuzkoan genituen ambulantzia pribatu batzuk publifikatu egingo dira, ez, medikalizatuak direnak, eta baita argi gelditu da gure asmoa zein den Tolosako ospitalearen proiektua aurkeztu dugunean. Segitan aipatuko dugu Tolosako ospitalearen egoera, baina gogoan dugu Euskal Autonomia Erkidegoko azken hauteskunde kanpainan osasuna izan zela, herritarren kezka nabarmenetako bat. Osasungintzari dagokienez nolako kezkak identifikatu dituzu zuek?
Kezka handiena nik uste dut herritarrentzat eta guretzat lehen arreta dela, ez? Momentu honetan eta mediku falta gehien arlo horretan dugu. Orduan badakigu eta keixa jasotzen ditugu eta gure kezka nagusia gaur egun hori da. Batez ere herri txikietan dauden konsultorioetako mediku orduak bete ahal izatea. Eta hor batzuetan, suertatzen da medikutara joan nahi duzula eta zita eskatzen duzunean, egun batzuetako atzerapena dagoela. Egia da baita, gauza grabeak direnean, edo gauza larriak direnean, eta zu osasun zenturra hurbiltzen zarenean, ez duzula itxaron behar. Normalean medikuak berehala hartzen zaitu, ez? Baina bueno, bai, lehenengo proba izaten da beti, webaren bitartez eguna edo ordua eskatzea, edo bestela telefono bitartez, eta batzuetan itxaron behar duzu. Eta guk nahi duguna da, pizka bat egoera horri buelta ematea, nahi dugu baita webaren bitartez ematen dugun zerbitzua hobetzea, ze hor batzuetan zaila izaten da, bilatzea non sakatu behar duzun edo zer egin behar duzun medikuarekin, zure medikuarekin zita lortzeko. Orduan, programa batzuk ditugu, identifikatu ditugu ahulezi batzuk eta horiek gainditzea izango da gure erronka nagusia hurrengo hilabetetan. Eta erronka horretan herritarrarekiko harremanetarako nolako kontrol mekanismoak daude? Hor, pazientekin nik uste dut hainbat aurrera pausu eman ditugula, esan dugunez gure kezka edo, gure kezka nagusia izan zen pazienteak nola integratu gure sisteman eta gure erabakiak hartzeko guneetan, ez? Eta orduan itunean sartu ziren eta beraiekin kontatzen ari gara azkenengo hilabeteetan edozein erabaki hartzeko momentuan. Hurrengo pausu bat egingo duguna baita dekretu bat edo uste dut azkenean dekretua izango dela, hori sailan ari dira prestatzen, dekretu bat pazienteen elkargo guztien erregistro bat izateko eta ikusteko beraiekin nola kontatu. Baina esaten duan bezala azken hilabetetan, eta hori izan da gure ardura, beraiekin kontatzen ari gara martxan ditugun foro guztietan. Horre osasun itunaren baitan, osasun plataformako herri plataformetako kidek eskatu zuten, hor bertan bilera horietan egon nahi zutela. Nola bideratu daiteke hori? Ez dakit nola bideratu daiteken, ze momentu hartan aukera eman zitzaien eta ez zuten onartu. Hori ez dakit inon agertu den, eskatzen da, eta gero aukera duzunean, uko egiten baldin badiozu, beste aukera bat itxaron behar zaio, ez? Dena den, bai Tolosan eta beste herri batzuetan egin ditugun bileretan, beraiekin bilerak egin ditugu, eta, entzun ditugu beraien iritziak, eta guk ere gure ikuspuntuak eman dizkiegu. Orduan, horrela jarraituko dugu, azkenean, saiatzen gara entzute prozesu guztiak martxan jartzen, eta hori dagoen beste bata, ez? Horra, ipatu duzu, Gipuzkoako ambulantzia medikalizatuak publifikatzeko aukera dela. Egun, bada berezia, Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun ambulantzien sistema, baina horre bada bestelako eredu bat, Nafarroan berriki bidean sozietate publikoa sortu zuten. Posible izango litzateke alako zerbait Euskal Autonomia Erkidegorako? Osatuzu, modu arraroa dela, baina egia da beste elkarte autonomoetan ere, orain Nafarroak jarri du sozietate publiko hori martxan, Errioxan ere uste dute horrela dutela, eta Balearretan edo. Uste dut 3 autonomia elkarte horietan jarri dutela horrelako prozesu bat martxan, publifikazio nolabait esateko prozesu hori, eta gu zain gaude eta ikusten ari gara hor nola ari den bilakatzen zerbitzu hori. Ez dakit eredu hoberena den. Eta hori aztertu nahi dugu, guk lehen pausu hau eman dugu, eta jarraituko dugu ikusten zer gertatzen da beste autonomia elkarte horietan, eta ikusten baita hemen zerbait gehiago egin daiteken, baina pausuz pausu joango gara. Ze elementu, ze oztopo ikusten diezu alako ereduari? Oztopoak, ez da oztopo, nik uste dute esaten dutenagatik oraindik agian izango da denbora gutxi daramatelako, baina beste autonomia elkarteetan denbora gehiago daramate, ez dakit emaitzak ainonak izaten ari diren. Alde batetik,
diru aldetik ere kostua gehitu egin delako, kasu gehienetan, eta ez dakigu, nik uste gure sistemarekin momentuz gu arazoak arazo ondo gaudela uste dut. Eta bueno, esan bezala, ikusi dugu akatz bat edo hobetzeko modu bat zegoela 3 anbulantzia horietan, medikalizatuak ziren 3 anbulantzia horietan, hori ja bideratu dugu eta ja medikalizatuak diren anbulantzia guztiak egitura eta sistema bera izango dute, eta besteekin aztertuko dugu zer egin daiteken. Bestalde, aipatzen genuen Tolosako ospitalea, eraikuntza aurreikusia dago, jakine dugu, ospitale berri honek nolako izaera izango duen, eskualde gehi izaerako izango da, ospitale oso izango da? Ez da izango eskualdeko ospitalea, eta bueno, ospitale horrek menpekotasuna nolabait esateko izango du Donostiko ospitalarekin. Handik joango direlako profesionalak, eta azkenean balio izango du ez bakarrik komarka horretarako, ez? Osea, horra joan ala izango dira baita beste inguruko, beste herrietako pazienteak ere. Baina batez ere egongo da Donostiko ospitalaren menpe. Zehazki, egun, eremu horretako osasun arreta Asunción klinikaren kontzertazioaren bidartez burutzen da. Bertako langileek eskatu dute ospital berriarekiko subrogazio prozesu bat gauzatzea. Bideragarri izan daiteke hau, nola ikusten duzu? Bueno, subrogazioaren kontua, honetan ez da aplikagarria, subrogazioa aplikatzen da lehiaketaren bitartez kontratatzen diren zerbitzuekin, ez hau gainera ez dago sistema horretan sartuta, dena den hitz egin dugu sindikatuekin eta egin dugu proposamen bat langile hoien, ez dakigu guztien edo batzuen egoera gutxienez bideratzeko. Hori pentsatua dago, dena den hor programa bat edo plan bat jarriko dugu martxan, Osakidetzako mahai sektorelan onartu beharko den plana, eta gero hori gauzatza izango da. Dena den horretarako 5 urteko epea dugu, baina gure helburua hori da, gutxienez batzuk lanpoltzen bidez dena delakoa sartzea osasun ospital publiko horretan. Orain arte ere lanean egon diren langile batzuk aurkeztu izan dira gure oposaketetara, eta batzuk ja pasatu dira gure sistema publikora. Horre bestalde, psikologoak ere Osakidetzaren parte dira, proiektu pilotu bat ere martxan jarri zen, baina horre salaketa izan zen, psikologia klinikoaren espezializazioko titulu ofiziala ez delako eskatu, nola bideratu dago? Egia da, onelako programa martxan jarri izan dira beste leku batzuetan ere, Nafarroan jarri izan onelako programa bat martxan, eta hor errekurtzo bat egon zan, eta gobernuaren alde egin zuten, beraz guk ere prozedura berdina jarraitu izan dugu, ez? Lehen arretan egongo diren psikologo hauentzako, psikologo sanitarioak deitzen ditugunak, programa hori martxan jarri dugu, eta hor psikologiako gradua izatetik aparte master bat izan behar dute, baina ez PIR delakoa. Horretarako, PIRra duten psikologo klinikoak baditugu gure sisteman, osasun mentaleko sarean badaude, baina kasu honetarako pentsatu izan dugu beste psikologo sanitario hauekin nahikoa dela, eta horiek direla behar ditugunak lehen arretan martxan jartzeko. Dakizuenez, 9 plaza, oraindik plaza moduan edo, baina 9 proba, 9 ingurutan proba hori egingo da, 9 pertsona kontratatuko ditugu. Kontratazio zerrenda bat martxan jarri genuen, eta egun hauetan bukatu da epea, eta 9 lanpostu nolabait esateko betetzeko 1000tik eskabide gora jaso izan ditugu. Orain martxan jarriko ditugu lehenbailen kontratazio horiek. Horre, betetzeko zailak diren plazen lan eskaintzako 45% utzi gelditu da. Zer dela eta zailak dira postu hauek betetzen? Hor ministerioak albideratu zuen horrelako
opeak edo martxan jartzea, ez? Bueno, horretarako lege batek eman behar zigun baimena hori lortzeko, ze horrelako opeetan ez da oposaketa faserik egiten, merituen lehiaketaren bitartez betetzen dira lanpostu horiek, eta hor irizpide desberdinak egon ziren, eta guk aukeratu genituenak izan ziren arratzaldez txandak dituztenak, ze hor ikusten ari gara geroz eta zailtasun gehiago ditugula lanpostu horiek betetzeko, paketan daudenak ere zailagoak izaten dira, herri txikietan dauden konsultegietan lan egiteko ere ez daukagu hautagai gehiegi, azkenean bakarrik egoten direlako, eta hori zailago izaten da betetzeko, horrelako irizpideak hartu genituen, batez ere hori, esaten dudan, arratzaldez, paketan, herri txikietako konsultorioak betetzekoak, eta gero, kasu batzuetan, kontratu batzuk izaten dira, zentru baten baino gehiagotan lan egiteko. Guzti horiek, hortik aukeratu ziren 169 lanpostu, horiek sartu ziren OPE berezi horretan, eta ikusi genuen hasieran adjudikatu genituen 167, beraz bi gelditu ziren adjudikatu gabe, hain zuzen ere psikiatren bi lanpostu, baina gero, kasu batzuetan, 22 edo horrelako zerbait izan zen, naiz eta adjudikatu ez zuten postua hartu, erabaki zuten ez hartzea, eta gero beste kasu batzuetan, naiz eta hartu, urrengo egunean eszedentzia eskatu zuten, normalean Osakidetzako beste kategoria batzuetako lanpostuetan jarraitzeko. Orduan orain egin duguna izan da hor gelditu diren lanpostuak, erdi inguruak, 75 edo dira, horiek berriro erresulta fasean atera ditugu, eta zain gaude zenbat gehiago betetzen ditugun. Ja ikuste dugu irailetik hona jarri ditugun prozesuetan batzuk gehiago ja bete direla, baina benetan zailak dira lanpostu horiek betetzeko zailak suertatzen ari dira. Hain zuzen, zailtasun horren ondorioz ere, eztabaida publikoa ere, eztabaida publikoan aipatu zen elementuetako bat ere bazen, demagun, ikasle hauek formakuntza jasotzen dutela Euskal Herriko Unibertsitatearen bitartez, eta horren ostean, MIR prozesuaren bueltan daudenean, konpromezu bat eskatu beharko litzaiekela. Halako proposamena, Osakidetzak egun nola ikusten du? Ikaslei eskatzea, egia da zaila da, konpromisoak guk kontuan hartu, orain arte, nik uste dut azkenengo ikasturtean, azkenengoan, 400 plaza atera dira medikuntzan, 200 gaztelaraz eta beste 200 euskaraz, horre osasun sailak eta batez ere sailburuak borroka handia izan ondoren Euskal Herriko Unibertsitatearekin, lortu genuen 200 izatea, gero mirrera pasatzen direnak hemen 500 piku plaza ateratzen dira mirrerako, eta hor ateratzen direnetatik, hemen autonomia elkarte honetan ateratzen direnetatik, 70% gora hemen bertan gelditzen dira. Eta aurten, gainera lortu dugu, beste autonomia elkartetatik 100 pertsonatik gora ona ekartzea. Beraz, aurten bete ditugu, lanpostu, nolabait esateko, lanpostu edo plaza, plazetatik ateratako, guri dagozkiguna paino 105 gehiago. Bete ditugu 105. Gure hemen ikasi, hemen mirra egin eta gelditu direnen artetik, eta beste autonomia elkarte batzuetatik etorri direnekin. Emaitza ez da txarra, gertatzen dena da urte hauetan hainbat eta hainbat jubilazio daudela, eta lanpostua betetzea geroz eta zailagoa da, saiakera guztiak egiten ari da, nik uste dute mahai gainean proposamena jartzen dituen bakarra gure sailburua dela, mediku falta honi aurrera egiteko, baina beste aldeak ez ditu onartzen, edo batzuetan ez du erantzuten egindako proposamenei.
Horretaz gain, beste autonomia erkidegoetik erakarritako talentu horri dagokionez, hor ere balantza horretan, mediku beharraren balantzan sortatzen den beste elementuetako bat ere bada profesional hoien hizkuntza horre aldarrikatzen baita, euskaraz hartatu izatea pazientea. Zakit, halako egoera konplexu hoietan, euskara nun gelditzen da? Bueno, euskara gure lentasuna da, eta sailburuarena hori da, eta horregatik eskatu zuen medikuntza gradurako euskarazko plaza kopurua igotzea. Argi dugulako pazienteentzat ez dut esako euskara erabiltzeak osatuko dituenek, baina gutxienez beste guk uste dugu oso garrantzitsua dela, batez ere adineko pertsonak beraien hizkuntzan tratatzea, ez? Eta hori da saiakera, horregatik uste dugu zenbat eta euskarazko plaza gehiago izan, jente horrek normalean arraigo gehiago izango du, eta hemen gelditzeko zer gehiago izango duela, ez? Motivazio gehiago izango duela. Eta, bueno, horrekin jarraitzen dugu. Dena den, egia esan ez dugu uste orain arte euskararen kontua oztopo izan denik. Badakigu kasu batzuetan, eta lehengo gunean esaten ziaten, pediatra falta zegoen inguru baten, eta lortu dugula beste autonomia elkarte batetik pediatra bat ekartzea, baina uste dugu momentu honetan eta kasu batzuetan behar duguna da mediku bat. Euskalduna bada asko hobeto, baina bueno, medikua izatea da gaur egungo kezka, medikuak izatea. Eta ahalegin guztiak egiten ditugu gure plazak betetzeko. Beste autonomi erkidegoetatik ekarrita edo dauden lekuetatik ekarrita, eta hori izango da gure lehentasuna hurrengo hilabeteetan ere. Adi, egongo era datorrenaz, Lore Bilbao, Osakidetzako zuzendari nagusia. Mila esker goiz honetan gurean izategatik, nahi duzun arte? Bale, mila esker, hurrengora arte bai pei. Minutua, besterik ez goizeko 10 gehi gutxi izan daitezen, eta aipatuko dugu elkarrizketaren gako ezberdinak, Martxelo Diaz eta Laia Sierra, gure solaskideekin. Elementu esanguratsua da, medikuaren beharra, nola ikusten duzu horre, aipatzen zuen Lore Bilbaok, beste autonomia erkidego batzutatikan lortu dituztela, mediku berri batzuk ematen du administrazioa medikuen arrantzan eta beraien atzetikan dabilela iaia, baina noski, gizarteak arreta eskatzen du. Bai, eta ez dirudi ere oso modu eraginkorra edo etikoa denik, ez bestei horrela medikuak lapurtzen egotea, ez? Ni uste, igual epe luzerako begira ere interesantea izango litzateke, ikasketak indartzea, egun medikuntza ikasteko izugarrizko zailtasunak dituzte, noten mailarekin, eta behar bada hori bultzatzea eta plaza gehiago egitea, edo eskaintzea interesantea izango litzateke, naiz eta behar bada hori epe ertainerako konponbidea izango zan, ez? Euskararekin ere, horrelako konponbideak lortzen balin badira, euskara Osakidetzan, suposatzen da, tokia galduko duela, ez? Eta nik eskatu nauen beste gauza bada, izan da, ambulantzien hori ez publifikazioari jarritako, ez dakit aitzakiak edo horpide horretan aurrera ez egiteko argudioak, ez? Ni uste Nafarroan martxan jarri da, eta ni uste modu egokian gauzatzen ari dela, egia da behar bada gauza konpondu beharko direla, eta ez dela panazea bat, baina ni uste gogoratu beharko genituzkela duela gutxi kontratuekin izan ziren arazoak Bizkaian eta Araban ambulantziaekin eta zerbitzua bertan bera gelditzeko arriskuan izan zala, ez? Beraz ni uste osasungintza ongizate estatuaren oinarrietako bat baldin bada, ni uste publikotasunara jo behar dela, publikotasuna defendatu behar dela, eta ambulantzien alorra ni uste egingarria den elementu bat dela, eta hori ez, izaera publiko horretan aurrera pausuak emateko nahiko bide egingarria. Alaia? Bai, nik nabarmenduko nuke horretaz mediku
mediku hoien gabeziaren inguruan, arazoa dagoela, balde batetik, mediku falta bat dagoelako, ez? Edo beste alde batetatik, medikuak badaudelako, baina ez dutelako nahi, edo ez dutelako aukerarik postu hoietara, edo eskaintzen diren postu hoietara sartzeko edo. Beraz, ez dakit, nik uste dut lehentasuna izan beharko zela euskara sartatzeko kapaza den mediku bat sartzea postu hoietan, eta, izinezkoa baldin bada, eta ez baldin badago inorre horretarako prestatuta, beste aukera bat bilatzea, behintzat, behin-behinean, ez? Eta gero ja, euskaraz hartatzeko kapasa den norbait sartzea postu horretan, eta benetan, igual, formakuntzatik hori ere bai bermatu alizatea, eta, Martzelok aipatu duen bezala, medikuntza ikasteko edo mediku izateko prestatzeko beste modu batzuk erraztea edo albidetzea, mediku eskaintza hori bermatu alizateko, ez? Ezin dugu osasun publikoko sistema bat izan mediku faltarekin edo medikurik gabe, eta lanean dauden mediku askoren lan baldintzak ere bai, lan baldintza horien kalitatea bermatuta ez badago, horre bai beste gabezia bat dago, ez? Medikuak badaude, baina kolokan daude, esan nahi dute gabezia mediku falta baldin badaukagu, beste mediku batzuek lan baldintzak ez badira onak, horre ere bai beste arrisku bat dago postu gehiago galtzeko, beraz hori formakuntza bermatzea eta gero mediku eskaintza hori bermatzeko importantea litzateke, eta euskarari lehentasuna emanez, ez? Euskaraz arreta emateko lehentasun hori bermatuz. Zen nik uste dute, onartu dugula euskarazko arreta hori ez dela beti ematen, eta ez dela beti bermatzen, baina nik uste dut posible litzatekela eta posible dela hori guztiz bermatzea. Elkarrizketa hasi dugu, osasun itunaren prozesuari buruz hitz egiten, eta esan digu, orainikan martxan badela, helburuak aztertzen dabiltzalako, eta baita azpi helburuak aplikatzen, hor elementu nagusi izan zen, itunaren baitan adostasun handi bat sortu naizela, estatu ituna deitzen zaion halako bat, baina EH Bilduk ez zuen sinatu, ELA sindikatuak ez zuen parte hartu, LAB sindikatu hasi zen eta joan egin zen, bestelako eragile asko ere itunetikan joan ziren. Ez dakit, sentsazioa baduzue, baliabide hau denboraren poderioz eta bereziki, desadostasun horiengatikan lausotuz joan dela, Martxelo? Bai, hasieran planteatu zanean, aipatu duzun bezala, akordio orokorra, etorkizunerako sistema bermatzeko, egitasmoa adosteko prozedura bezala aurkeztu zen, eta egia da, denbora pasa ala, hor eragile desente kanpoan gelditu direla, eta hori behar bada, akordioaren indarra edo garrantzia ere, zalantzan jartzen du, azkenean uste, betidanik askotan aipametzen da, ongizate estatuaren oinarritako badala osasungintza duin bate izatea, eta hori bermatzea, uste, eragile guztien ardura izan beharko litzatekela, baina akordioak garrantzitsua dira, eta azkenean uste, eredu desberdinak ere, mai gainean jarri direla, eta behar bada, publikotasun horren inguruan ere, ikuspegi desberdinak daudela, eta orain ikusten ari garen akordio hori, behar bada, ez da hasieran azaldu zen bezain zabala, eta hori nire ustez keskagarria da, azkenean ere bere helburu nagusia, hau da, datozen urteotarako, datozen belaunalditarako sistema bermatzea eta indartzea, behar bada, zalantzan dagoelako ere.
Goizeko 10:04 gutxi direla, esan dugu goiz honetan adi-adi izango ginela, Martutereko Institutu Zarran gertatzen zenaz, nabarmendu dugu, voluntarioki 100 bat lagunek, eraikina utzi dutela desalojoaren aurreikuspenaren bueltan, udalak ere iragarri du, bertan zeuden pertsonen erdia, la sirena aterpean jasoko dituztela, jakin nahi dugu ere, azken ordua zein den bertan dugu Lander Martinez lainkidia, egunon? Egunon bai, otsailerako programatua zegoen etxegabetzea gaurkoan hasi dute, 9:10 aldera iritsi da Ertzaintza eta Donostiako udaltzaingoa lekura, dispositibo handi bat izan da eta bertan geuden kazetari eta ekintzaileak mugiarazi gaituzte. Ekintzaileek esan dutenez orain uneotan ez dago inor erekin barruan, baina ez dakite ziur hori hala izango den. Garazi Montutxi dugu hemen gurekin. Garazi barkatu. Bai. Garazi Montutxi, Harrera Sarea plataformako kidea da. Garazi, nola ikusten duzue gaur 111 lagun kale egoeran utziko dituzte Martuteneko Agustindarra Institutuko etxegabetzearen ondorioz gertatuko dena, eta zein da zuek gaur egin nahi duzuen aldarria afera honekin? Bueno, esan nahi dugu, nahiz eta udaletxeak eskerrak, baina berandu eta gaizki montatu duen, por fin, La Sirenako aterpetxa eta ireki du zeren urteak genera matzan hau eskatzen, jende asko kanpoan gelditu dela. Ez dakigu zehazki, baina esan digutenez gutxi gora bera 50 pertsona bakarkan sartu ahal izan dira, eta gu atzo goizetik kolektibo sozialak, bolondresak, hiritarrak gaude beste gazte guzti hauekin kanpoan gelditu direnak, ez daukatenak nora joan, ez daukatenak laguntzen egongerako etxeekin eta horrelatzen ez daukaten ez nola jun aterpetxera, ez nola jun beste txoko batetara, baina oso gogorra zen jende asko, ez du aukera hori, nahi izan duten sartu aterpetxe hortan, ez dute aukera hori euki, ez dute ulertzen zergaitik batzuk bai da beste batzuk ez, eta eskatzen duguna da mesedez denak eukitze aukera aterpetxe hortan egoteko, eta mesedez jendeak kaletikan ateratzeko, zen inorrek ez du nahi kalean egon. Denbora luzez salatzen egon zarete ere, berez pertsona hauek ere egoera zaurgarrian bizi zirela orain arte ez, ikusten dugu otsailerako programatua zegoela, orain hasi dutela etxegabetzea. Noski prozesu honek pixu gehiago du negu gorrian gauden honetan, ez, egun euritsua gaurkoa, pixu gehiago duela gaurko desalojoak ez, den datarengatik. Bai, hori da, eske ja daude oso egoera zaurgarrian, ja kalean zeuden, naiz eta Martuteneko eskolan aliz eta bizitza duinena saiatzen egin kale egoeran daude ja, orduan oso gogorra izaten ari da kale egoera horretatik berriro beste kale egoera batetara joatea ez, eta hori oso zaurgarria dira, hemen orain ikusten ari gara nola Polizia Nazionala etorri den ere, espulsio espedienteak ireki ahal izateko, eta esaten duguna da egoera irregularrean daudela, atzerritartasun legeak ez dielako uzten egoera irregular batean egoten, ezin dutelako lana egin lehenengo 2 urteetan, eta inorrek ez dukela kale egoeran egon behar. Orain arte ikusi dugu, azkenean pertsonei laguntzeko lan gehien duten pertsona ekintzaileak izan zaretela ez, voluntarioak, Jon Insausti Donostiako alkateak esan duenez ez, pertsona bakoitzaren kasu aztertzen ari da zerbitzu sozialak, eta printzipioz irteera baten bila daude, zuek errealitatean hau horrela dela uste duzue? Espero dugu benetan horrela izatea, baina momentuz ez gaude zer ikusten honi buruz. Gizarte zerbitzuek noski ezagutzen dituzela pertsona bez, pertsona hauek gizarte zerbitzutara joaten dira, eta denbora daramate joaten, baina ez daude medioak, ez daude medio sozialak, jarraipen hori egiteko esaten ari dena, alkate jaunak esaten ari den jarraipen hori egiteko ez daude medioak, ez daude medio sozialak. Orduan, momentuz, bolondresak eta kolektiboak izan gera lan hori egin duguna. Ez da egia, jarraipen individualizatu bat egin zaiela bakoitzari azken egun hauetan, ez da egia joan direla kale ez hitzaileak bere ingana hitz egitea, guk abisatu diegu, guk saiatu gera transmititzen alik eta hoberen ze suposatzen duen desalojo batek eta ze suposatzen duen Polizia Nazionala etortzea eta hori guztia. Ikusi dugu ez, gainera aipatu duzu ere, kaleratutako pertsonen gehiengo Afrika iparraldetik datoztela edo kanpotik etorritako pertsonak direla aukera berrien bila. Zuek konsideratzen duzue voluntariotza eremutik
azkenean hau izan daitekeela beste eredu bat, azken urteotan ikusten ari garen etorkinen kontrako jazarpen honen aurrean beste pauso bat izan daitekeela jazarpen horrena. Beste pauso bada, noski baietz. Eske jende honek ona etortzen denean ez dauka non egon, eta oztopoz beteta dauka bere ibilbidea. Naiz eta ona etorri, bizitza hobe baten bila oztopoz beteta da. Eta gaurkoa da beste adierazpen bat, beste behin, egoen da hain egoera zaurgarrian, nola berriro, behin da behin, dauden espazietatik bota egiten zaien, eta nola baliabide falta badagoen, zen inorrek ez du nahi kale egoeran egon. Eta pixka bat amaitzeko Garazi, zuek ze proposamen egiten duzu, ez? Atzerik zatuzte eskatzen adibidez lasiren aterpetxearen erabilera handiagoa izatea ere, pertsona hauei irteera emateko eta ez kalea egoera batean uzteko, iria zuen proposamen nagusia? Gure proposamena da lehenik eta behin pertsona horiek ez direnak sartu ahal izan zirenan, mesedez denak eukitzea aukera sartu ahal izateko. Baita ez dugu nahi ahaztu, pertsona hauen ez gain, beste hainbat 200 pertsona kale egoeran daudela Donostian momentu hauetan, orduan beraientzako ere baliabideak eskatzen dugu, kale egoeran ez luke inork egon behar, eta mesedez medio sozial gehiago jartzeko, zeren egin beharrak egin behar asko, eta basikoak oinarrizkoak bolondresak egiten ari gera eta kolektibo sozialak, eta ez luke horrela izan behar. Eta koordinazio gehiago mesedez egotea, eta hastea gauzak aldatzen zen, egoera oso gaizki dago, eta geroz eta okerrerago doa pertsona hauentzat. Amaitzeko zuek ez dakit informazio duzuen orain eraikin barruan jendea dagoen oraindik, ala jende guztia atera den bertan zegoen jende guztia? Bateon bat barruan dago, eta horren momentu hauetan abisatu digute Polizia Nazionalarekin daudela. Eskerrik asko Garazi tartea eskaini izanagatik, eskerrik asko. Eskerrik asko zuri ere lander bertan egoteagatik. Ez da zer, gero arte. Aipatuko dugu, Garazi Montustxik esandakoak, aipatu du oraindikan pertsonaren bat barruan dela baita, Polizia Nazionala handela eta kanporatze espedienteak bideratuko dituztela, baina akaso bi hitz argiak Montustxik esandakoak direla, berandu eta gaizki kudeatu dela, eta gainera hau nahiko ez, eta aipatzen genuna, eta egun hauetan gara bukarian irakurri ahal izan duguna, desalojo hau otsailerako aurreikusia zegoela, Martxelo. Bai, azken finean ustete udalak eskua sarratzeko erabaki hartu duela, azkenean presio sozial bat izan dalako eta salaketa publiko bat izan zalako, agerraldi bat egin zuten 111 lagun kanporatuak izango zirela, dagoeneko baldintzak kaskarretan bizi ziren 111 lagun kaleratuak izango zirela, ez? Eta horren aurrean hasi ziren udalaren partetik neurriak hartuko zituztela esaten, ez? Eta ni uste beste elementu bat Garatzik komentatu duna nabarmentzekoa dela, azken finean badirela 110 pertsona Donostian etxe bizitzarik ez daukatenak, otordurik ez daukatenak ere, eta azkenean gizarte zibilak, taldeek, bolondresek egiten dutela lan hori, ez erakundeak egin beharko luketen lan hori bolondresen eskuetan dagola une hauetan Donostian, ez? Azta ni uste hori ere salagarria dela, are gehiago bolondres horiek izugarrizko kriminalizazio kanpainak jasan behar izaten dituztelako, bai erakundeen partetik eta baita ere, komunikabide zehatz batetik eta talde ultraeskuinarekin lotura duten talde batzuen partetik, ez? Eta ni uste guzti hau mahai gainean jartzen baldin badugu, ikusten dugu Donostian arazo larri badagola, eta zoritxarrez erakundeek ez dutela erantzuten beharko zuteken moduan. Alaia? Bai, nik uste dut nabarmendu behar dena dela hau ez litzatekeela gertatu behar, ez? Garazik aipatu du inorez luke kalean egon behar, eta kaleratze hau ez lukela gertatu behar. Bueno, gero ondo dago udalaren partetik eta alkatearen partetik behintzat esatea, 100 pertsona baino gehiago hauei irtenbide bat edo bakoitzarentzat konponbide berezi bat bilatzen ari direla udalaren partetik, baina oraindik ez dakigu zein den konponbide hori eta dagoeneko kalean daude, batzuk joan dira Lasirena aterpera, baina beste askok ez daukate tokirik han egoteko edo ez daukate nora joan, eta ondo dago, epe motzera zerbait izatea, baina ikusi beharko da epe luzera zer neurri hartuko diren
nola hartatuko dira pertsona hauek eta bueno, Garazik aipatu du, ez? Ezin dute lanik egin, ezin dute lanik egin, ezin dute etxebizitza bat eskuratu ere, eta bueno, ikusi beharko da, epe luzera esan nahi dute, hemendik egun batzuetara, edo hemendik aste batzuetara, zer gertatuko den pertsona hauekin, ez? Nora joango diren, eta jakingote dugun zer gertatzen den beraiekin, ze, bueno, kanporaketa hau orain edabidetan ateratzen da, eta orain badakigu zer gertatzen ari den, baina gero epe luzera eta hemendik aste batzuetara baliteke ez jakitea zer gertatu den beraiekin eta ze baldintzatan bizi diren. Hori. Horre, gako garrantzitsua bata ere, akaso bereziki alarma mediatikoa piztu da, kasu zehatzonengatikan, 111 lagun direlako, baina horre, Garazi momentuz txik nabarmentzen zuen, ez daudela mediorik jarraipen egiteko, eta hau dena delakoa gertatuta, egiturazko kontua da eta aurrekontuetako kontua, Martxelo. Baina, bueno, Donostiako udalaren partetik bota izan dana da inguruko herrietatik bidaltzen dituztela etxerik gabe dauden pertsonak Donostiako udalak hartatu alizateko. Ez da, horretan ere, bere arduraren falta ikusten dela. Ez azkenean, sirena ere behar bada enbeineko konponbide bat izango litzateke. Mendikan gutxira behar bada bertatik kanporatuak izango dira, edo, udapartetan seguro ez daudela hor. Azkenean hor ikusten dugu, behar bat badagola, bat direla 150 inguru lagun etxerik gabe Donostian daudenak, edo hori dira gutxi gora berako zifrak egun hauetan aipatu izan direnak, eta horren aurrean udalaren partetik edo beste erakunde batzuen partetik, erantzuna partxea jartzea, baino besterik ez dela, ez? Eta zentzu horretan, behar da, egoera larria da, azkenean pertsonez ari gara, eskubideak dituzten pertsonez, eta bereien eskubide horiek egunetik egunera, zapuztuak izaten ari direlako. Araia? Bai, nik uste dut ere bai, kontuan hartu behar dela, behin-behineko soluzio horietaz aparte, eta, kasu honetan esaterako, La Sirena albergean sartzea, horretaz aparte, pentsatu behar dela baita ere, Martxelok esan du ez, pertsonak dira, eta 100 pertsona baino gehiago dira, bakoitza bere bizitzarekin, bakoitza bere kezkarekin, eta kontuan hartu behar da, bakoitzak daukan egoera pertsonala ere bai, eta bakoitzaren beharrak eta kezkak eta bakoitzaren egoera hori kontuan hartzea eta horretarako baliabiderik ez badago, ez dakit, beste konponbide bat bilatu edo segurazki gauzak Garazik esan duen bezala azkar eta beranduta eta gaizki egingo direla, ez? Ben, utziko dugu goizonetako analisi maila, Martxelo Diaz eta Araia Serra, mila esker, gurean izategatik. Ondo izan. Agur. Goizeko 10 dira eta azken ordukoei dagokionez, esango dugu Martuteneko Institutu Zaharrean gaua igarotzen zebiltzan 100 lagun goiti euren borondatez atera dituzte eraikinetik, ostegun honetarako finkatu ezagun etxegabetzeari erantzunez, udalak iragarri du, erdiak La Sirena aterpetxean birkokatuko dituztela. Itxaso Leon, egunon? Egunon pei egunon entzule goizean zehar kontatu dizuegu. Martuteneko Lanbide Heziketako Institutu Zaharrean lo egiten zuten 111 pertsonak etxetik atera behar zituzten ostegun honetan. Eguna iritsi aurretik ere gehienak asteazken arratsalde gauean hasi ziren eraikinetik ateratzen, eta gaur goizeko lehen orduan beren borondatez poliziaren utzarazpen bortitz baten zain egon gabe. Zaurgarritasun egoeran dauden pertsona hoiei laguntzen dieten Harrera Sareko ordezkariak bertaratu dira irteeran laguntzeko. Jonin Sausti Donostiako alkateak
Euskadi Irratian adierazi duenez, 50 pertsona inguru itxita zegoen La Sirena aterpetxean kokatuko dituzte. Harrera saretik argitu dutenez, bizitoki baliabide hori berandu ireki zen bart, bertan bizi ziren pertsona batzuei oso berandu eman zieten abisua eta mugimendu sozialetako voluntarioen bidez egin zen leku aldaketa guztia euripean. Gainera, ziurtatu dutenez, ez da banakako bisitarik egon, ez da mailakatutako irtenbiderik egon. Alkateak esan zuen bezala, gizarte mugimenduek lagundu diete pertsona hoiei guztiei. Kolektiboek eskatu dute hemen lo egin duten pertsona guztiak hartzeko, ez batzuk bakarrik, pertsona asko kalean geratu baitira. Donostian kale egoeran geratzen diren beste 400 pertsonak ere aipatu dituzte, eta bitartekoak jartzen jarraitzeko eta guztia koordinazio handiagoarekin egiteko eskatu dute. La Sirena irekitzea lortu izana agurtu dute, baina argi utzi dute mugimendu sozialen presioari esker izan dela hori. Ertzaintzako hainbat patruila goizeko 9 bertaratu dira eta kazetari eta gizarte taldeetako kide guztiak tokitik urruntzera behartu dituzte oso modu txarrean eta bultzaka bertan zeuden erreportarien arabera. Eraikina zigilatu dute. Udaltzaingoa eta Espainiako poliziaren 5 ibilgailu ere bertaratu dira eta hainbat gizarte taldek dei egin dute gaur arratsaldeko 7 egiako epaitegietatik egoera salatzeko antolatu duten mobilizazioan parte hartzera inorrez kale egoeran lelopean. Era berean mantak eta kanpindendak eramateko eskatu diete herritarrei. Nazioartean aurretik ere aipatu dugun albiste bat, Ameriketako Estatu Batuetako presidente Donald Trumpek berriro ere elkarrizketa alde batera utzi duela eta Latinoamerikan balizko ofentsiba bat iradoki. Mezu oldarkorrek alarma piztu dute eskualde osoan, Kolonbiak kezkaz erantzun du eta Txinak argi utzi du Venezuelaren aurkako edozein esku hartze ez duela onartuko. Eta bitartean, Nicolás Maduro Venezuelako presidenteak baieztatu duenez Donald Trump Estatu Batuetako bere kidearekin hitz egin du. Herrialde horrek Kariben duen edapen militarrak eragindako tentsioen eta petrolio nazioko aire konektibitatearen krisiaren erdian. Where are you from? Maduro from the street? For the peace. Es que se me enreda, estoy hablando mucho inglés últimamente. Maduroren arabera etxe zuria Miraflores jauregiarekin harremanetan jarri zen duela 10 bat egun. Eguraldia eta trafikoa naiz irratian. Eta duela ordu bete baino gehiago istripu bat izan da AP8 errepideko 80. kilometroan, Zaldibarren eta Bilbora bidean. Errei bat itxi dute eta autopilaketak sortu dira, gainera esan behar da, gehituz doazela ordu honetarako, orduan sortu diren pilaketak. Gaurko eguraldiaren informazioa ere jasotzeragoa, Zikiri Barluzea. Giro euritsuan nagusituko da ostegun honetan, bereziki egunaren 2. zatian. Goizean goizetik hasita zeruan hodeiak nagusi izango dira lurralde osoan eta bereziki Kantauriar isurialdean eta gehienbat kostaldean eta ekialdean euri giroa nagusituko da. Bertan zaparradak sarri xamar botako ditu eta puntualki mardulak izango dira. Kantauri isurialdearen barnealdean eta bereziki Araba eta Nafarroa erdi eta hegoan bertan nahiko ateri egongo da eta giro lasai izango da, baina arratsaldean egoera are gehiago ez egonkortuko da. Zaparradak lurralde osora zabalduko dira eta Kantauriar isurialdean gogotik botako du tarteka ekaitza jotzea baztertu gabe. Hego mendebaldeko haizea nagusituko da egunaren lehen eta azken orduetan, egunaren erdiko orduetan mendebaldekoa, gainera haizeak tarteka zakar joko du, temperatura minimoek gora egingo dute orokorren, 1 eta 10 gradu bitartean errendituko dira, maximoek aldiz behera egingo dute, Kantauriar isurialdean 8 eta 11 gradu bitartean errendituko dira, eta hego isurian 6 eta 12 gradu bitartean, temperatura freskoenak edo, Araba eta Nafarroa erdialdean neurtuko dira, altuenak aldiz Erriberan eta temperaturen beherakada honekin eta prezipitazioarekin elur mailak bera egingo du eta orokorran 1200-1300 metroren bueltan kokatuko da. Kontu guztioekin geldituko era, eskerrik asko Itxaso. Eskerrik asko Pegi. Eta Jon aurretik agurtuko ditugu 2. kafeako kideak Iñigo Asensio eta Goiuri Ezeiza, egunon? Egunon, Pegi. Beno zer modu zaudete? Goiuri txili geratu da. Bai, urduri nago, Pegi, urduri nago. Uste zerbaitenatik izan dela. Durangora gaur joango gara dena montatzera eta urduri nago. Noski, egun bereziak zuentzat ere. Bai, izango dira, baina tira, saiatuko gara gure entzulei helarazten, Durangoko esentzia, gora berak,
kontraesanak, parrandak, eta sortzaileen lanak. Eta, bueno, uste dut gainera bihar konexio berezia egin behar dugula zuekin, Peli, nolabait Durangoko azokaren hasiera atari horretan, ezta? Hori da, bai, goiza girotzeko aukera eta itzakia proposa da Durango, hala egingo dugu, baina horretarako azkeneko pausoa, falta zaizue, nolako kontuak aipatuko dituzu hor. Saio berezia eta gozoa. Hasteko goiurik nolabait giro parrokianoan edo eklesiarrean edo ez dakit nun murgilduko gaituen Beloradoko mojen testu inguruan, goiuri? Bueno, lapurretetan. Ni oinarrituko naiz, lapurretetan. Hemen ari zarete denak Beloradoko monjekin gora eta bera lapurrak direla, historiako lehen moja lapurrak izango balira bezala. Baina ez, gehiago badaude. Eta orduan, historiotxo batzuk kontatuko dizkizuet. Ados, Eneko Iturbek hainbat notizia xelebre karreko dizkigu, batez ere Mai Gorostiagari asko gustatzen zaizkiolako. Amaiago Bilarrekin izango gara, bera espeleobiologoa da, eta Mendukiloko bazuretako arduraduna eta arekin ariko gara, bertan egiten dituzten hainbat espedizio eta hainbat gairen inguruan, eta ondoren Azpeitiko Kulturaz Kultur Kooperatibarekin ariko gara, Arkupe Hotxak egitasmoaren inguruan, beste hainbat artistekin eta sorkuntzak zentzua ematen diolako bizitzari. Lema horrekin, egin duten egitasmoan murgildual izango gara, urrengo 2 orduetan hausen menua, Peli. Beira, bidaliko izuete seituan lehen gukera aipatu dugu, Beloradoko monjen lapurreta kasori, eta albistea girotzeko sortzitroaren soinu banda sartu dugu. Bidaliko izuete kantu ez baldin baduzue, aski lagungarria badelako. Eskerrik asko. Ados, eskerrik asko, Peli. Eta gure partetik besterik ez, bagoaz, ondo segia jo! Naiz irratia. Naiz irratian, bigarren kafea.